Arratsaldeon Maiabitik, piloto zaleok, ados pilotaren binekako txapelketa aurrera doa pixkanaka, eta azken hilabetean sartu da. Dagoeneko hemendik hilabetera izango dugu final nagusia Azpeitian eta gaurko maila nagusiko bi partidekin hasiko dira gauzak gehiago finkatzen, goian batzuk oso eroso dira eta beko zuloan amilduta dauden berriz puntu beharra badute. Beraz, puntu pilaketarako garrantzitsuak gaur biharretako partidak eta baita hemendik aurrera datozen bi asteburuetan jokatuko direnak ere. Beste zertan segi aurretik aurkeztu egingo dizuegu gaurko jaialdia zein den. Lehendabiziko partidan aldaketa bat bada, Iturriagak eta Orbegozok jokatu behar zuten Gomezen eta Agirreren kontra bigarren partidan, baina hori bihar izango da. Ereñotzun eta gaur Gomezek eta Agirrek Leire Oskozen eta Maia Arrastiaren kontra jokatuko dute bigarren partidan, eta lehendabizikoan berriz Natale Aranburu eta Ane Mendiburu izango ditugu urdinez, eta Ruiz de Larramendi Zebailobak, Maite Ruiz de Larramendi Mujika eta Olatz Ruiz de Larramendi Gorriz euren kontra, eta bigarrenean esan bezala Oskoz eta Arrastia Marta Gomezen eta Naroa Agirreren kontra. Hauxe beraz gaurko jaialdia eta lehendabiziko zeregina ia egunero bezala sailkapena errepasatzea izango da. Berehala ikusiko dugu pantailan kontuak zertan ditugun, hortxe duzu sailkapena. Lider dira Barrokal eta Perez, 6 punturekin eta minus 29ko aberasarekin, puntu bat gutxiago dute Iturriagak eta Orbegozok, 5 puntu eta 56 puntu positiboko aberasa. Hirugarren dira Oskoz eta Arrastia, 4 punturekin eta minus 5ko aberasarekin. Laugarren Maite Ruiz de Larramendi Mujika eta Olatz Ruiz de Larramendi 2 punturekin eta minus 34ko aberasarekin. Bosgarren Gomez eta Agirre puntu batekin eta minus 13ko aberasarekin, eta seigarren Aranburu eta Mendiburu minus 30ko aberasarekin eta puntu batekin hauek ere. Lehen astean ere, aurreko astean ere esan genizuen puntua beharrezkoa zutela Natalek eta Anek, azkenengo bien faltan direla uste dut, beraz gaurkoa ezinbesteko dute, eta gainera bigarrena lortuzkero Maiterekin eta Olatzekin bat egiteko aukera lukete, beraz azken postuetarako lehia zuzen-zuzena izango da gaurkoa, eta ondotik bigarren partidan puntu batekin diren Gomezek eta Agirrek bigarrena lortuko balute, orduan ere berdin eta izango genuke bi bikoteren artean gutxienez, eta behar bada hiruren artean ere bai partida honetan Natale eta Ane, Olatzi eta Maiteri gaienduko balitzaizkie. Beraz, beko zuloan gauzak zabalik, goialdean sarreran esan dizuedan moduan gauzak zehaztuago daude. Lehen bi postuetan dauden bikoteen egoera alde horretatik begiratuta askoz erosoagoa delako beko sailkapenaren beko aldean daudenena baina tira, hemen denak dira puntu garrantzitsuak, eta bikote guztiak ere puntu guztien bila aterako dira, egunero atera hori diren legez profesionalak izaki. Hauxe beraz gaurko jaialdia, eta beste zertan segi aurretik geure aditu agurtu beharra daukat. Maili Barrokal, arratsaldeon Maili, jaialdi garrantzitsua bereziki beheko postuetara begira gaurkoa. Bai, arratsaldeon nahi. Bai, partio importantea, no? Bi bikotentzat, hor beko zulan daudelako, Natal eta Ane bari seigarren postu horretan. Puntu garrantzitsua horre lian berrio sartzeko, eta bueno, Maite eta Olatz beti gore iteko, no? 2 puntu daukate, hau irazten bazuen 3. Eta, bueno, partio garrantzitsua bi bikotentzat. 3. lortuzkero, beko zuloan banakako izango da lehia bi bikoteren artean, eta gauza gehiago korapilatuko balira. Gaur bi bikote ez ezik 3 ere, 2 punturekin berdinduta izan ditzakegu. Bi partida hauetan, lehendabizi Natalek eta Anek, eta gero Martak eta Naroak irabazizkero. Hori da, azkenean Natal eta Ane puntu bat bakarrakin daude horre azkenengo postuan. Irabazten bigarren puntua lortuko zuen, eta bueno, Marta eta Naroi pasauko
pasauko jakuen, baina bueno, gero Marta eta Naroa jokatzen dabe, eta bueno, irazten bazen bigarren puntua be egu zuten, osea, que bueno, hor beko aldean gauzak oso estu, eta ikusiko gabe zelako partidak eskaintzen diguten. Gatza eta Piperra beraz sailkapenean, eta hasi aurretik lehen da biziko aipua pilotalekuari berari egingo diogu. Kantxa azkarra da eta horretara nik uste moldatu beharko dutela pilotariek, lautik hiruk denbora dezente daramate berotzen, Olatz orain gutxi etorria da eta gainerako hirurek baino denbora tarte laburragoa erabili du berotzeko, baina moldatuko dira edo. Hori esan dugu moduan, azkenan frontoi oso bizia da, pilota azkar irtetzen da, ordan, bueno, arnola moldatzean bibikoteak eta, bueno, aber zelak iten dioten partidai. Badoaz, gorriz Izebeiobak, Maite eta Olatz eta Urdinez Nataleetan erdian Bizkaiko Pilota Federazioko Jose Javier Zalduegi epailea dutela, eskua lehen da bizi. Banaka epaileek lau pilotariei, Leon Castillo agora horren ostean, kolore gorri agertu du txapak, Maite Ruiz de Larramendik aterako du beraz, Maiabiko jaialdiko lehen da biziko sakea. Eta aipatu beharreko beste kontuan, eren eskua izango da, lehengo igandean Durangon nahiko alanekin ibili zen pilotaren bat sartu zitzaiolako eta horretaz gain lehendik ere kolpatu xamarra zeukalako eskua, 6 egun izan ditu, Domegatik ona errekuperatu du eskua edo errekuperatuko zuen, ez da denbora asko, baina saiatuko zen ahalik eta lanik handiena egiten mailarik onenean ona Maiabira iristeko, baina aurkariek hori jakinda behar bada normalena nekargatzea izango da. Zalantzak baldin baditu azkar utxa daitezen eta bere egoera, bere eskuaren egoera zein den alde edo kontra guztiok azkar jakin dezagun. Zuko esan duzu moduan, hori anek lehengunan Durangon eskuakin bastante justu xamar bukatu zeban, eskuakin. Eta bueno, gaur Natale ikusitan eskuetatik justu xamar ala, Natale atza irten beharko zen pixkat laguntzea. Gero Olatzek ikusita atzean asko ematen da bela, baina bueno, ikusiko nola azten dian partida, baina bueno, anek badakigu asko aguantatzen da bela atzian, osea, ikusiko gabe zela moldatzen dian. Atzelariak sendoak dira eta aurrelariak biziak, aurrelaria esan beharko dugu Natale baita, hemen laukotean aurrelari bakarra, baina Maite pixkanaka txapelketa aurrera doan enean ari da jartzen eta ari da aurrean ere bere lana egiten eta moldatzen, ondo baino eta moldatzen, eta ikusiko dugu bazar gertatzen den. Hasi da ikusiko zenuten moduan gaurko partida eta bolea zurrundi sartu da Maite, Natale gero hanketara Maite liberari zabaldu dio pilota, gero ezkerrera bizi, Olatzek saieska jaso, berriz ere Natale sartuko da jokoan, bien tartera, txoste egin du pilotak Olatzek ekartzea lortu badu ere, beste behin ere bien tartera jaitsi du oraingoan anek, Olatzek 3 tartingurutik eraman, eta gero askori garrotu gabeko pilota Natalek, eta gero ies egindakoa txapapera Olatzek, eta Olatzen ganez dira ohikoak alako akatsak, baina ikusi dugu ez diola bat ere ganora ez dira kolpea eta pilota zuzenean behera joan zaiola. Eta lehengotan da polita, behotzeko, nik uste lau pilotaiak oso ondo sartu diala. Natale aurren txispakin aurkitzen da, pelota oso ondo mugitzen. Maite aurreko joku horrekin guztua, eta ane atzetik be oso segura, eta Latze hor saiatu da ematen, baina ez dio eman ondo, eta beha juntzaio pelota hori. Eta harritu gaitu, Ainurrundik boleaz nola sartu den Maite, ez da berez hori, bere jokaldi ohikoenetako bat, baina Natale zustean harrapatu nahi izan du eta gutxigatik ez du lortu bere helburua. Maite badakigu boleaz asko sartzen dela, bere jokua hori da, boleakin sartzen den bakoitzeko beste txispa bat ematen dio pelotai, beste ritmo bat sartzen dau, eta oin ikusia tanto honetan, bolea sartu dela, eta hor eskerpaetan oso ondo itxatxi da bela, eta lehengo tanta gorrientzat. Eta Durandia eman dio bolea horrekin pilotari eta ezker horman sartuta tantoa lortu dute Izteko Iobek. Bana markagailuan Maiteren sakea berriz ere luze atera du. Boste terditik anek jaso. Eta pilota ezker horman sartu gainera. Maitek atera. Eta gero Aranburuk atzeratu. Bolea sartu da Maite oraingoan zabalera. Natale iritsi da oraingoan txokoan. Han heldu eta eraman du lehen dabiztiko botean. Atzera Maitek. Anek jaso eta Maite
Nik uste garbi izan dela bigarrenean, ikusten da. Eskatzen aritu zaio eta nik uste denborengatik bigarrenean izan dela, baina epaileak ez du ezer ikusi antza denez. Bai, nik hemendik garbi bigarren botean ikusi, baina bueno. Denborengatik nik uste nahikoa nabarmen izan dela bigarren botean, baina epaileari ez zaio alakorik iruditu nonbait, Iparreta kanpoan izan da eta beraz bigarren tantoa bikote urdinarentzat. Bai, eta ez dakit Iparreta barruan izan dela, ez dakit duatan nago. Hemendik ere nik uste nahikoa garbi Ez dakit. nabari dela barruan izan ote den, baina bai, pare bat jokaldi zalantzazko izan ditugu tanto honetan eta bateko eta besteko tantoa Aranbururentzat eta Mendibururentzat izan da, 2-1 beraz. Bikote Gipuzkoar Nafarra aurretik. Atera dusakean Natale gaire sartu da Maite, aukera garbia izan dezake oraingoan Natale gaurrean jokaldirik ez egitea erabaki du. Jokoa atzealdean kargatzeko, ezker orman sartu du gero Olatzek, Anek jaso, bitarditik atzera Maitek, Natalek ireki, ezkerrez sartu da Eulatearra eta gero atzera Ane Mendiburuk, baita Olatzek ere, bere ohiko palanka aprobetxatuz. Eta gero ezker orman sartzera zioan pilota hori gora joan zaio Ane Mendibururi, bina beraz. Bai, bueno, hor Anek oso ondo sartu eskuan, altura asko bilau dau, pelota Maite ona kendu zan. nahian, joango zen pilota arrotzera eta arrotzearen arrotzez gorekin joan zaio, goiko koltsoira alegia. Bai, baina, bueno, pelota kada ona zan Anena, horre altura oso ondo bilauta zuan, eta Maitei pasatzeko esan duen moduan, baina gora junjako. Bina beraz, markagailuan eta beste tanto bat jokoan. Erdibidean geratu zaio pilota hori Aneri, eta gero Olatzek aurre aldetik atzera kargatu du jokoa, ostera ere. Maitek ere atzera, ezkerre sartuko da kantxa erditik, Ane. Lazioa pilotaren bila, eta edarki arrotu du. Otearekiko tartea ere ez du behar bezala neurtu Anek, espero baino iriago egin baitio. Txokora Natalek, bien tartera Olatzek eta horriz ere labur geratu zaio pilota Aneri, baina estorbozu pixka bat ere egin dio. Artean Olatzek eta ezin izan du pilota horretara behar bezala iritsi. Bai, eta guztan da eskubiakin bastante justu xamar dago, gehienak eskarakin sartzen da. Hor igual Natale sartu beharko zan pixkat laguntzeko, ikusita Olatzek atzean asko ematen da bela. Baina, bueno, nik uste Anek atzean oso ondo utxiko da bela partida, neska oso gorra da, eta oraingoz oso ondo ari da eskerrakin, eta partio polita ikusten ari ga partida zera honetan. Bai, azkenengo tantoa ez, baina hasierakoak piloteatuak izan dira, baina zeuko esan dagoen bidetik nabarmena da, eskuin esku ez dela partidari aurre egiteko baldintzarik honenetan izango, berez eskuinez sartzeko pilotak izan daitezkenetan ere kantxaren erdialdean ezkerrezari baita jartzen, eta horrek aditzera ematen du behar bada eskuin esku hori ez duela guztiz errekuperatua izango. Lehengo igandetik ona eta tanto hau Maiteren dejada dotore batekin amaitu da, ez dio efektu handiegirik eman, baina beharrik ere ez du izan, Natalek pausoa zabalera eman da baitzeukan eta bestela ere urrun baitzen Ane, pilota horretatik eta edarki utzi du hor txokoan. Bai, oso ondo engainau da hor Maiteke, azkenengo momentuan postura ikusi aldatu dela, eta horre dejada oso ona Maite eskutik. 4-2 beraz, Izebaiobak aurretik, Olatzek atzera, Anek jaitsi, gero txokoan barrena Maitek, txokoan sartu da berriz ere airez, eta hau ere dotore izan da. Eta lehengo egoera berean, aurkariak galduta zeudela, txokotik erasotu nahi izan du eta bikainatera zaizkio, orain ere buruan zituen helburuak. Bai, nik uste hor zabalea jundala botatza, baina azken momentan hor bietz puntakin eman dio, eta bueno, behintzat ondo atea zaio hor
txokoan, eta bueno, beste tanton bat maiten den eskutik. Airez bigarrena beretzat, behar bada Zabalera jotzeko aukera izango zuen buruan, eta Zabalera jo balu akaso Natale iritsiko zen, bertara bidean zegoela goia da, eta orain abiadura handian hoi bezala Egarki zabaldu du pilota hori 2 eta 4 denetik Natalek, eta Zabalean ezkutatu egin du pilota hori. Bai, Natale bestago barkatzeko horre aurrian hartzen da benean pelota oso ondo mugitzen da, alde batea bestea, eta oain tanto honetan ikusi da horre eskerakin oso ondo zabaldu dau, eta Maitek ezin izan dago eraman. Eta ikusiko berroi Natale sakea, ikusita Natale be sakeakin azken aldean asko aiala asmatzen, txispa ematen diola pelotai, eta ikusita frontoia oso bizia ala ikusiko. Atera du sakean Natalek, Airez erantzun dio Maitek, eta eman egin dio gainera atzera Natalek, eta are atzerago, eta are arroago Olatzek, bostetik azkarrez eraman, eta Maiteri sartzeko aukerak enduanek, eta gero beste behin ere atzera luze-luze Olatzek. Baitanek ere, aurrelariek sartzeko pilotarik eskura izan ez dezaten. Lautik sartu da luze-luze Olatz, eta baita han ere. Urrundik Natalek atzeratu. Lautarritik eraman Olatzek, baina botearekiko tarte ere ez du behar bezala neurtu. Pilotalekuan bertan badira. Begi utxez bere izaitezken koska batzuk, eta behar bada pilotak koska horietan jozkero ez du bote naturalik egingo, botearen ohiko joera naturalik ez diogu antzemango, eta kaso hori izango da labur geredutako piloten arrazoia, eta orain aurretik, bi terdi ingurutik, ezkitik irekitzen saiatu da Natale, baina txapapera joan zaio etzen erraza jokaldi hori, naiz eta ark berez hori behar bezala egiteko trabeztia baduen. Bueno, Natalek eskerrakin hor asko egiten daben jokaldia da hori, eskerretik Zabalea zabaldu, baina oraingoz ez da ari asmatzen bota dituanak beha juntzaio danak, eta nik uste dut horraia aldea markatzen hor, Natale aurrian igual gehiago asmatu beharko zean, gehiago Maitek mugidu, hane atzan nik uste dut behelan atxuku nahi dela egiten, Olatz behatzean daukanean ematen, eta nik uste dut horraia markatzen aldea. Natale gatzera, ez du ezer jakin nahi normala denez Maiteren inguruan. Maite berez atzelari izan arren aurrean bizia eta trebea baita. Hanek ireki, Zabalean deja da Maitek, iritsi da Natale, eta hanketara jokatu dio Maiteri berari, hane gatzera gero, eta Olatzek gehiago luzatu du, hanek baino gehiago luzatu du pilota. Txokora hanek. Horrengoan berriz ere jaitsi, eta pilota ezker orman zartxo bai sartu Ormabikoan Natale iritsiko da Maite jokaldia. Erak ere Zabaletik txokora, Natale kaltsa, eta gero biterditik Olatzek atzeratu. Hanek eraman, ez da sartu Maite, ezkerrez eraman Olatzek, eta gero Zabalera dejada, doi izan da gainean. Eharra. Eta ez inazter egin Maitek oso bote txiki egin du, baina bote arroxiago egin balu ere, ez dut uste iristeko aukera handi egirik emango zionik. Berez oso zabaleratuta jarri baitu pilota han hemendiburuk, eta oso jokaldi zaila teknikoki, baina hau ere hanek ederki egiten dakiena. Hor txaloa bakarrik ez, nik ustotanek partio askotan jokaldi hori oso ondo, jokaldi hori asko egiten dau, Zabala oso ondo bilatzen dau, eta hor gaina txapa gainan justu jarri dau, eta holan bota behar zen, eta oso tanto ona urdinentzat. 4-6, tanto bira jarri zaizki aurkariei, eta tartea ez da oso zabala. Eta beste bat egingo baliete, gehiago estuduko dituzete gauzak, hane gatzera. Aire sartuko da Maite, eman egin dio galanta, orain ere, bitarditik ezkerrez jaso. Natale Aranburu, Olatzek atzera. Bitarditik, 3 tardi Laura, bostean oinak zituela jo duanek, eta pilota ezkerroman sartu zertxo bai. Sokoan barrena luze Natalek, eta gero 3tik atzera Olatzek.
Aire sartu da Maite. Orain ere Robi atzeratu du bere lekutik. Natale bien tartera. Maitek txoste egin dio pilotak Natalari ezaneri eta jasotzerik aztu izan uartearrak. 7 eta 4 eta tanto honetan ritmoa erabat markatu duena eta tantoaren dinamika beren aldera erabat eraman duena Maite izan da. Nik uste dut Maite partio hona egiten nahi ala, no? Hor aurrean beste ritmoa gartzen dio partidai eta ikusten da boleaz sartzen dela, bizitasuna ematen diola eta gero horre nik uste dut tanto honetan oso ondo bi hau da bela horre eskerpa eta hori txosta egiten eta hanek ezin izan dago eraman. Natale geitsi. Eraman. Olatze, maiz eta berez zaila izan, ezkerrez kolpea tira dio eta hau ere jaso du. Txokora gero eta iritsi egingo da gainera. Zabalean jokaldia nola edo ala. Erra tanto. Eta orain Maite zertxo baita atzera joan da. Olatzi atzera joateko denbora emateko erdi bidean geratu zaila pilota biei eta azkenean Olatzek tira dio kolpea eta berak jaso du. Hanek atzera ezkerrez hau ere ekarri du Olatzek eta herriz ere bien tartera, baina Maitari dira jokoa aurre aldera eramaten Olatzare gehiago nekatzeko. Ikusten da tanto honetan zelan behar da, no? Eta gorri esartzeko Olatzeko oso pelota zaiak eraman dau, Maite be bai, eta ikusten da gorria jokatzeko darela. Eta hankarinak ditu, Olatzek atzealdetik txokora azkar iristeko. Hankarinak behar baitira eta gero tantoaren amaiera ere zelakoa izan den ikusi duzue. Hormabiko oso polita bitik Natalek jo duena eta hor bi aurkariak erabat lekuzkan poziren. Maite txokoan salduta eta Olatz atzean edo norabiatzeko ere urruntxo. Horre bikote gorria paretan sartuta zeuden eta Nataleko oso ondo ikusi Zabaleko txokoa eta nik uste dut horre oso ondo asmatu dela Natale bipa eta horrekin eta, bueno, nik uste dut ongi eskatutako atxeena ikusita zelako tanto erakutsi guten, tanto oso gorra batez be bikote gorriantzat eta nik uste dut atxeena ondo etorriko jakoela. Lehen ere urreratu zaizkie, tanto bira Nataleetan Maiteri eta Olatzi 6 eta 4 zioa zela, ondotik Maitek eta Olatzek lortu dute 7. eta berriz ere 5 eta 7koan aurrez izan duten tanto desabantaia izatera igaro gara. Tantoa Natalek amaitu duelako biparetaz, baina nik uste hau taktikoa ez ezik fisiko ere badela, batez ere Olatzek asko sufritu behar izan duelako azken tantoan batera eta bestera ibili baitute. Hori azkenean tantoetan ikusia bikote gorria defentsan ibili dela, batez be Olatzek horre pelota zaiak eraman dabela, Maite be bai, eta nik uste hau ondo eskatutakoa etxena batez be bikote gorriantzat. Lehengo pilota bera atera dute Natalek eta Hanek, hane joan zaio epaileari lehengo pilota eskatzera. Eta Olatzek Nataleri pilota bueltatu gorduko jarriko du azka otarrak ondorengo tontua jokoan. Oio egin dio Maitek Olatzei benga esanez, uskotu nahian eta dator Goierritarra sake ateratzera. Aire sartu da Maite, ezker orman sarretzek nio sakea Olatzi, oraingoan ere bote txiki egin dio pilotak atzelari eulatearrari, txokora gero bizi-bizi Maitek, Hanek eraman, airet sartu da Natale, berak ere txokora. Jokaldia egin nahian, airez edarki zabaldu du eta Nataleri iristeko denborari gaztio eman, estetikoki ere bikain sartu da airez kantxaren erdi aldetik, etzen pilota txarra, aire sartzeko. Eta Dotore Zabaleratu du pilota. Hor oso ondo Maite, ikusi dago horre Zabala libre zebala eta pelota oso ona zeukan horre eskerrez hartzeko eta nik uste oso ondo sartu gako eskuan eta oso ondo botatako gantxoa. Airez hiru baditu. Aite Mujikak. Bitxokoan eta azkena Zabalean.
Herriz ere aire sartu da bolea luzea. Jo du oraingoan. Egireki. Maite gero Zabalera. Patetik bestera. Hili beharra izan zezan. Txokora gaizto olatzek eta kontrapausoan atzera gazetorrela. Natalek jo du, baina eramaterik ez du izan. 9-5. Bai, baina hor oso ondo latze, bien tartea botatzen, velozidadea eta oso ondo gaitxia gor pelota. Beste velozidade batekin etorri da eta Natalei gaina etorri zaio pixkat eta ezin izan dago eraman. Lautantorren aldea dute orain, Maitek eta Olatzek aldeko, ies egindakoa Zabalera. Gaina kontrakanxara joan zaio, 10-5 eta pixkanaka zabaldu dute. Tarte pixka bat. Bai, eta hor justu xamar kanpoa, no? Ez dakit horre paia dudatan egon da, baina garbi izan da kanpoan izan dela. Eta, bueno, 5 tantoko aldea. Eta nik uste ondo torre jakoela bikote gorria jatxeen hori pixka berreo partian sartzeko eta ikusten da freskoa hau darela. Bai, eta barruan izan balitz, ez dut uste iristeko moduan izango zenik Maite. Baina hartu dute berriz ere, arnas apur bat elkarran segidan, 3 tanto etenalditik bueltako elkarran segidan, etenalditik bueltan 3 tanto egin ondotik elkarran segidan. Zabalera, Natale gaire sartu da, Maite berak ere aire sartu beharko du oraingoan, txokora, txostegin dio pilotak Nataleri oraingoan zabaldu. Nekien tartera moztu, Olatzek eraman eta pilota zabaleratu. Natalek txokora eta azkerroman sartu da gaizto gainera, Olatzek eraman, luzea oraingoan. Baina pilotak honetan ere azkerroman bilatu du. Lazka otarrak eta anegatzera. Natalek sartzerik ez da baina ere. Txokoan utzi duanek. Eite iritsi da eta pilota luzatu du. Erak zabaleratu. Natalek ezkerro marabildu eta hor labur geratu zaio pilota Olatzi. Eta kolpea berandu dira dion arren. Ez da txapa gainera pilota hori iritsi. 6-10. Bai, uste hor bukaerako aldean bote txiki egin diola Olatzei eta gehiago makurtuela eta, bueno, txapara jun zaio. Eta, bueno, tantoa bikote urdinantzat, lau tantoa daude, oraindik partio asko falta da. Eta ikusten da partioa gogorra joala, no? Tanto oso luzea, gogorrak, ritmo altukoak eta, bueno, nik uste dute orain fisikoa garrantzi handia daukala hemendik aurrera. Izan liteke oraindik lanardietara ez dire iritsi. Baina tanto gogorrak ari dira jokatzen, 6-10 beste pilota bat atera dute Natalek eta Anek orain arte erabili gabeko bat. Eta ikusiko dugu nola moldatzen diren, baina atzelariak, bereziki atzelaria nahiko lanekin dabiltza pilota lekura egokitzeko zenbait tokitan nabarmena baita, hemen koskak badituela pilota lekuak eta horietan jozkero oso bote apala egiten du pilotak. Bai, iasan izan dugu frontoi bizia dela, baina, bueno, tanto batzaren ikusia bote kaskarak dituela bebai, gero bueno, pelota hau nik ustot eurena bikote urdinana motelagoa da ikusita Olatzek atzean asko ematen diola. Eta bain tanto honekin nik ustot bikote gorrea pelota alatuko dabela eta biziagoa eta dako dabela. Olatzek atzean gehiago emateko, eta bai, beste pelota atatea dabe. Hori da, aneri keinu bat egin dio Maitek. Adierazti nahian euren aurrekoa zela seguruenik, beraz pilota biziagoa izango dugu ondorengo tantoan gutxien azkantxan. Agia sartu da Maite, baina azpitik sartu da, eta ez zen hori erraza. Ez, pelotari oso zaila zan nahi ezartzeko oso baju harrapau du Maitek, eta gaina eskerparetan asko itxatxi da azkenengo momentuan. Eta, bueno, behakun zaio, eta bikote urdina goin pelota aldaketakin. Behar ikusiko nola moldatzean, hau pelota motelagoa da. Eta ni uste bikote urdina pelota honekin komodo dudarela. Orain tanto bi erabili duten hori izango da seguruenik. Horriena baino pilota nabarmen motelagoa.
Eta nola moldatzen diren pilota honekin Laurak. Honek atzeratu, dut orditik aire sortuko da Maite. Ez du ezkerroman sartu, Natale gatzera eta Zabalera. Olatzek eraman eta Nataleri sartzeko aukera kendu, Zabalera. Maitanek, oraingoan luze. Ezkerroma bilatu nahian, baina asko erdiratu da ezkerroman jo ostean. Pilota ura. Olatzak Zabalera, batera eta bestera dabil. Hane, tontonetan. Beste behin ere inarrosi du pilota Olatzek. Hane Giaso, bien partera luze jarri du, eta Pairez, hane geramaterik ez, 12 eta 7, eta berriz ere horrien pilota kantxera. Ba, iesen aukera txarra horianen hor zabaltza, baina, bueno, ez da ongi eskuan sartu, behagun zaio. Eta, bueno, gorriak beren lana oso ondo egiten, Maite aurrean daukanean bukatzen, olatz atzean be oso guztua ikusten dut, pelota jastintzen, eta, bueno, bikote urdina be oso ondo ari da, egia esan atzean olatzei ondo usten, eta Natalia daukanean aurrean beste txispa sartzen, baina nik uste dut Maite aurrean gaur beste txispa batekin ari dela, no? Bolaz sartzen danean ikusten da oso bizirtetzen dela pelota, eta olatzek astintzen da benean beste bizitasun batekin irtetzen dela, orduan nik uste dut hor bikote horria gaur guztua ari dela. Zabaletik luze. Han Hemendiburuk pilota ezkerroman sartu du. Ongi ekarri du alere, Olatz luze Barramendik bien tartera Natalek. Hor ere, usutu baten faltan geratu da pilota xamurra oiotzeko Olatz, baina moldatu da, bien tartera jaitsi du. Hanek edarki zabaldu gero, xokotik Zabalera Olatzek, eta biokaldi egiten egin du da tantoaren amaieran Maite, baina txapapera joan zaio. Ba, eta ikusi da, no? Zenbat lan inbardan bikote gorrea izartzeko, ikusten da Maite aurrean oso sendoa dela. Baina horre Natale oso ondo, no? Alde batea bestan mugitzen, horre azkenengo pelotak horretan oso ondo asmatu hau horre txokoan, Maite ikorri gaiten eta Maitek ezin izan dago eraman. 8 eta 12, sakera dator Natale Aranburu. Aita sartu da Maite. Olatzek atzera, irutarditik azkerretz, luze. Hemendiburuk. Luze Larramendik azkertaretatik atera du pilota hori, eta gero garriz ere atzelariaren bila. Aranburu. Ezkertzea Arrona, eta Maitek ezin eraman. Erreakzionatzeko tartea izan du, eta ahalegin egin du, baina abiadura handian zioan pilota Zabalerantz, eta kolpea behar bezala jotzeko eta hankak behar bezala kokatzeko ez du nahiko hasti izan eulatearrek. Ez, eta horre Natale bez dago bargatzeko, ez? Horre eskeragen hartzen da benian oso ondo zabaltzen dago, eta ikusi da, tanto honetan oso ondo zabaldu da bela, pelota bizitasun bat ematen, eta Maite naiz eta heldu bastante azkar zikoan pelota hori, eta, bueno, ezin izan dau eraman, eta, bueno, 12 eta 9, ikusten nahi da parte oso aiala izaten, ritmo altukoa, eta, bueno, nik uste zaleak oso guztu aiala gelitzen parte honekin. Zalantzari gabe intentsitate bizian ari dira jokatzen azkenengo tanto bereziki, eta beste zenbait emanalditan ere aipatu dugu. Pilotan erabakiak oso denbora tarte laburrean hartu behar direla, eta abiaduraz baliatuzkero ez dira errazak izaten zirte ozart egin beharreko une haiek pilotariaren zatazken tantoan Maiteri sazaiona ekin nahi delarik behintzat. Berari da orain erritmoa markatzen airea erabilirik, bibolea txokora eta gero atzera, eta Zabalera igorri du, hanek mugitu behar izan zezan, txokoaren ingurutik Zabalera,
Duarte arrasartuko da berriz ere aspalditxoko partez. Maite gatzera, Natalek sartzerik ez. Baina ongi arrotu du Anek. Are gehiago eta are atzerago jarri du pilota Olatzek. Anek doidoi eraman, txokoan jokaldia gero Maitek. Natalek atzeratu eta baita Olatzek ere. Bost erditik eraman Anek. Olatzi utzi dio. Jotzeko tartea Maitek eta berriz ere atzean kargatu du jokoa. Lauterditik eraman Anek eta berriz ere leku beretik behar egin beharko du Nafarrak. Jaso. Eta Maiteri sartzeko aukerarik ere ez dio utzi. Natalek txokora. Ezkerrez Maitek eraman. Berriz ere bien tartera Lazkaotarrak. Luze. Frontisardiko pilota Olatzek. Natalenaren ostean, Anek jaso, eta beste zenbaitan bezala atzera kargatu du jokoa. Antonetan enegarrenez, txokoan jokaldia Natalek. Maitek eskuinez dugu azkenean, eta pilota jaso. Aranburuk eraman, Maitek atzeratu. Anek jaso, berriz ere moleaz sartu da Maite, eman egin dio gainera etorri zaio Nataleri. Baina ekarri ahal izan du, hau ere gainean jarri du, txokoan dejada Maitek, Natale iritsi da, berriz ere kantxaren ardialdean jokaldia, Lazkaotarrak atzera, Olatzek jaso, tanto bizia doa, eta nentzat aukera garbia izan daiteke oraingoan Maite pasa nahi, baina ezin. Natalek jokaldia kantxaren ardialdean, Maitek atzera, pilota bertatik nola edo ala arrotu nahian kenduz. Txokoan jokaldia Natalek iritsi da Olatz da pilota apur bat zabaleratu, bien tartera bildu kontrakantxatik. Eta indarrandian Anek, Olatzek eraman, eta gantxo bikainean Natalerena, Laurak ere nahiko lanekin zabiltzan, eta aski negatuta zeuden tantoaren amaierarako oso bizi eta mugitua izan delako, eta hortxe airez sartzeko etorri zaion aukera, ez du alferri galtzen utzi Natale Aranburuk, eta 10. lortu dute Gipuzkoarrak eta Nafarrak. Zango gogorra izan da, baina ez dute ez sortzeko asmorik. Gura edan ostean berriz ere lanerako prest baitira lau pilotaiek. Bai, pelota gogorra dira, honek. Bai, gogorra, gaina tanto gogorra izan da. Eta, bueno, nik uste dute txalo egiteko tantoa, no? Eta Natale hor esan dute moduan, esker horrekin bakigu asko asmatzen da bela, eta tantoetan ikusia gantxo oso beharra. Nik uste dute ikusten da tantoetan tikitaka bizia gondala. Eta, bueno, jokatzeko era lau pilotariak. Eta, bueno, 12-11, tanto bantera urbildu dira, eta ikusten da oine urdinak fresko xamar darela. Eta, bueno, gorriak hor fizikoki behen ikustote gogorra idala izaten partidua. Baina, bueno, honek ez egiten dau eta oaindi partio herria gelitzen da. Osak, fizikoki nola moldatzen dira lau pilotaiak. Eta azken tanto honetan, edarki baztertu du pilota ezker paretan Anek. Ba, oso ondo, Ane badakigu oso ondo baztertzen da bela pilota, no? Esker pareta hori ondo bilatzen dau. Eta tanto honetan erakutsi dau, no? Hor esker paretan oso ondo garri hau eta Olatzek ezin izan dau eraman. 11 eta 12 beraz, tanto bakarrera urbildu zaizkie urdina gorriei eta 12. egin ezkero eta lortu dute. Behar bada zalantzaren bat piztuko diete. Maiteri eta Olatzi hor ezkerrez jo nahi izan du, eskuinez jo nahi izan du, eta azken honean pilota ezker horman sartu dela ikusita kolpea ezkerrez tiragura izan dio, baina ez du azkenean pilotarik jotzerik izan. Ba, nik uste hor dudatan indabela Maite, no? Eber eskudio esker jarri eta azkeneko momentuko aldaketa indau eta bea ezin izan dau eraman. Eta bina, bikote urdina oain serio, bikote gorria dudekin, baina, bueno, ikusten da lau bi bikoteak, bueno, euren lana oso ondo ari dela egiten, eta partio oso ari dela eskaintzen. Eta partidaren bigarren erdiaren zatirik handiena geratzen da aurretik, orain 13 egin dute Maitek eta Olatzek, hor pilota luzatu du Eulatear beteranoak ezker horman sartu du eta
Atzera zetorrela kolpea tira dio honek, baina oso behartuta. Eta azkenerako hala jo beharra duzu ez dira horiek jotzeko baldintzarik ederrenak. Nik uste dut horre maite oso ondo, no? Esker pareta hori bilatzen, badakigu oso frontoi biziala eta pelota beste bizitasun batekin irtengo dela. Eta nik uste dut hor oso ondo asmatu da bela, eta gero anei pixka gainea etorri zaiola eta ezin izan dago eraman. Eta hau tanto ona, no? Berrio partian sartzeko ikusita urdinak atzetik aurrera zetoztela, eta nik uste dut tanto honek konfiantza emango diela bikote gorrei. Bat nator zure irakurketarekin Maili, eta hemendik aurrera tanto honek auspotzen dituen apur bat izteko hilobak eten dute urdinen bolada emankorra eta tanto egitearekin batera ikusiko dugu aldea hartzen duten edo aldea ezerezean tanto honen ostean uzten dioten. Natalek eta Anek Olatzek atzera eta luze hoi bezala. Aitek sartzerik ez du izan, Olatzek erritz ere fronti sardira arrotu. Jokoan jokaldia Anek ikuste hori etzaiola nahita irten eskuaren egoeragatik. Baizik eta orain hor bebetik bere burua lurrera bota duela pilota irekitzen egin du da Natalet, zen aukera txarra hori egiteko, baina pilota horrek zertxabait gorago behar zuen. Horre ni uste dut maite ondo, no? Alde bat bestea mugitzen, Natale be ondo, baina hor azkenengo momentuan puntu hori falta zitzaio, no? Bizkate eskumuturra gehiago sartza eta pelota hori altxatzea, baina hemen be fisikoa lan asko egiten da eta ikusten da be fisikoa ari dela notatzen, azkenean tanto sogorra gari da jokatzen. Eta, 14 eta 12, bi tanto kaldea, baina, haindik partida luza gelditzen da. Eta oraindik 14 eta 12 doazen arren, partidaren azken zati luzea dute aurretik eta fisikoki gehiago negatzeko arrazoia izango dute eta ikusiko dugu bukaerarako. Lauretako inor ez ote dena miltzen. Bien tartera Natalek bote oso txiki egin dio. Txostaren ostean Olatzi baina jaso. Bien tartera gero Zabaletik txokora Maite Ganek jaso du. Txokora Natalek berak ere, Maite atzera eta baita Anek ere. Tentsioa be ikusten da, ikusten da. Txapelketako partida dela eta hemen inork ez duela goizegi amore eman nahi eta tanto guztiak borrokatu behar badira horri inolako beldurrik ez diotela ari dira erakusten lau pilotariak. Ikusten da be azkenean puntuan nahi dutela lortu bikota, no? Azkenean hor bego postuetan daude eta puntuak oso garrantzitsua dira danentzat eta nik uste dute ikusten dela puntu horren bila nahi dutela jun bikoteak. Eta, beste tanto hon bat eskaini gute lau pilotariak eta, nik uste dut partio oso nari gala ikusten. Beste pilota bat galdu duanek, esku inez jo du eta ez dio indar handi egirik eman behar badalen esandakoaren harira, eskuko minak ere baldintzatuko zuen azken akatsau. Eta nik uste beneka egartzen dela, oso tanto horra gaia izaten, tentsio handikoak be bai, eta nik uste dut ikusten da be fisikoak lan handia egiten da bela. Beste tanto bat jokoan eta gorriak hasieratik agintari orain ere kantxaren erditik beste bat galdu duanek eta apurka badoaz markagailuan aurrera 22ko bidean Maite eta Olatz. Nik uste dut oin, bikote urdinak oso ondo eskatu abela atxedena, no? Ikusita, gorriak hiru tanto segido, bi tanto segiduen dutela. Hanen akatzen gaitik, oso ondo, no? Ondo toriko jako bizkatarna sartzeko, ikusita be tanto gorra gaialako izaten. Eta bikote gorria, segin barra belanian, euren lana ondo aidea egiten, Maite aurrean serio, Olatzatzean be ikusten da pelota zaiak ari dela eramaten, eta ikusita fronte guztuka dela bizitasuna ematen diolako. Ondo, eta bikote urdinak segin barra daulanean, hain partio asko falta da, eta hortzen gainean daude. Partidaren hasieran izan dute, tanto alde Zabala,
Eta orduan erreakzionatzea lortu dute, hiruren alde izan dute eta batera jarri dira eta ekartzea ere lortu dute. Aurretik jartzea ere bai, baina gero berriz ere Amabinakotik aurrerako tanto guztiak Maitek eta Olatzek egin dituzte segidan eta 16 eta 12 jarri dira. Eta eten alditik bueltan Natalek eta Anek erreakzionatzerik izaten duten. Nafarrek markagailuan iesegin ez zaietan. Ba, eta bikote horreantzat arnazgune txiki bat bai, no? Hor ikusita urdinak atzetik aurra ezetostela, tanto batea jarri diala, ba, nik ustote gorrientzat arnazgune txiki bat eta ondote hori zaiela. Eta ikusten da gorrien helburua partidaren bukaera aldera nabarmenago zein den, atzean Ane kargatu nahi dute eta Maite ere aurrean ari da aukerak izaten eta tanto asko bukatzen ari denez, horri atera beharko diote etekin atzean ahalik eta negatuen Ane izatea nahiko dute eta normala da eskuaren egoerak ere horretan laguntzan duelako. Anek eskua kargatuta baldin baditu bera zamatzea erabat ulergarria da eta Maite ere ari da inspirazio handiko arratsaldea izaten eta tanto ugari amaitzen. Ba, ikusita ba, eskumatik minakin nahi dela, ba, bikote gorria garbi dauka han izango ala kargatza eta Natale ebitatza, ba, egia esan, ba, Natalek aurrean hartzen da benean pelota, ba, azkenean beste bizitazu bat ematen dotzalako. Baina Ane atzean ikustote oso ondariala aguantatzen Olatzei, no? Ikusita Olatzek asko ematen diola, Ane badakigu oso segura dela atzean, atzelari oso segura. Eta oin ikusi da, oso ondo baztertu da bela eskerpa eta horretan, eta Olatzek ezin izan dago eraman. Eta sake hartuta ikusiko dugu orain lehen bezalako susperraldirik duten edo kontrara. Tantoa gorriek egin eta partidaren bukaeran are gehiago barneratzen diren Maite eta Olatz, baina orain egin behar dute aurrera, sakea hartu dutela baliatu eta pixka bat gorrien gana hurbiltzeko hauxe da egoera eta hauxe da unea. Ba, joan ikusi beharko pilota aldaketakin eta Natale sakea dela, bikote urdina behintzat hori beste bizitasun bat ematen dion, baina bikote gorria bestago barkatzeko, ikusi hau Maite bezalako boleago eta ben, jokatzeko dagoela urrian eta Olatz behatzean oso ondo da aguantatzen, osak ikusten da bikote gorria be oso sendo dagoela. Zalantzarik gabe eta ez dugu esan, baina kantxan igarriko zen duten pilota hau gorriek atera dutena baino basuagoa dela eta tanto egin dute pilota honekin Natalek eta Anek, bien tartera jo du Lazkaotarrak eta hor aurkari bietako bat ere ez da pilotara iritsi. Hor oso ondo Natale, bien tartea botatzen pelota hori eta nik uste hor oso ondo asmatu da bela. Azkenean Natale horretan be oso trebea da, esker bikaina dauka eta horre nik uste oso ondo asmatu da bela txokoko dejada horrekin eta beste tantoa bikote urdinantzat. Eta behar bada horri etekin atera nahi izango dio pilotak ibilbide txikiago badu zolan eta gainera aurkariak eurak bezala nekatut egongo direnez bien tartera jotakoekin min egin dezakete partidaren amaiera aldera. Ba, ikusten da gaina pelota hau askoz motelagoa dela eta horri bien tartea botatzen bozu egia zan horre gehiago makurtu basa eta Olatzek be honekin ikusten da aztiola ematen asko eta Ane komoda ikusten dela atzetik gehiago agintzen eta nik uste hori behar da bela bikote urdinak. Olatz sartu da, Zorlandi sardiko pilota, baina abiadura handiegirik eman ezin. Boteak berak ere askori garrotzerik ezbaitu, askori garrotzen ere ezbaitu zen eta gero Anek ezkerroman sartu du. Eta Olatzek kolpea tira dion arren pilotak ezin izan du txapa gainerainoko biderik egin. Eta berriz ere gainean dituzte. Maite eta Olatz. Bai, horre Ane oin ikusten da pelota honekin guztu bai ala, Natale aurrean be bai. Eta bikote gorria duda askokin, ikusten da pelota oso motela dela.
eta horre eskerpatan itxasten danean pelota zaila dela eramateko eta tanto honetan hori ikusi da. Oso eskerpeta horretan asko itxatxe dela eta olatzeko hor zailtasun edukia bela eramateko. Eta gorputzaldiari begiratuta ere, Lauretan Larrien uste dut olatz bera dagoela, atxanka ikusi dugu, tanto hauasi aurretik eta behar bada partidaren bukera aldera gehiagotan sartu beharko du Maitek olatzi apur bat laguntzearen, eta orain arnaz alditxoa gorrientzat, aneren hankasartze honen ondorioz. Nik uste dut, hanekor zula ikusabela zabalean, baki gutrebea dela olako jokaldeak egiten, baina, txapa azpia junda eta, bikote gorriantzat arnazgune txiki bat. Eta zu esan dozu moan, ikusita olatz igual partioa gogorra dela eta nekea be notatzen da bela, igual Maite hor gehiago atea behar zaiola laguntza o boleaz gehiago sartu. Bakigu Maite horretako be prest dagoela, baina nik uste dut partio oso zeia egiten ari dela bi bikoteak eta maila handian ari dela. Beste tonto bat jokoan. Maitek luze atzera, ez dute Natale sartzerik nahi eta horren ondorioz atzean jokoa kargatuko dutela ematen du, naiz eta hane partidari eusten ari zaion, orain jota jaistera joteko aukera izan du, baina atzera jo nahiko zuen seguruenik luze eta arro olatzek eta pilota begien bistatik galdu du eta txapa bera joan zaio eta berriz ere gainean dituzte bitantora. Nik uste dut hori nekaren poderioz izan dela, ikusten da atzetik oin fizikoki asko aiala sufritzen, olatzek berez pelota horrek ez ditu faiatzen eta nik uste dut nekaren poderioz esan aldela eta bikote urdinantzat tanto garrantzitsua. Sakeari Sotaman ozerantzun dio Maitek, oraingoan aire sartuko da Eulate Arrabera eman egin dio, baina ongi atzeratu du gero Natalek, luze olatzek berak ere, eta Natalek aurrealdean luzi du pilota atzera lautik luze olatzek, baina orain arrotu ezinik dabil eta nekearen lanak dira hauek, partida gogorra izaten ari da bereziki. Zabalera olatzek nahita, barruan da pilota, Natalek eraman, Maite gatzera, zera ator, hane pilota eraman du, Maite zabaldu, baina ez din bildu, Aranburuk. Nekea notatzen daia, ikusten da lau pilotariak oso nekatuta daudela, horre Natalek tanto honetan korrika asko indau, horre Maitek oso ongi mugituta, eta txapa agun zaio eta, tanto importantea bikote gorreantzat. Hiru tantora garaipena, Maitek eta olatzek eta azken tantonetan bereziki nabarmena izan da nekearen eragina, pilota hori bildu ahal izango zuen seguruenik Natalek partidaren hasieran izan balitz, eta orain sake baztertua Maitek azkarparetan, hanek jasotzerik izan ez duena eta 20-16 garaipena eskura dute, tanto bira, Maitek eta olatzek. Eta horre Maite sake oso ondo, Naiz eta bote arraroa indion oso ondo baztertu hau pelota hori, eta horre betik zaila izaten da pelota horrek eramateko eta tanto oso ona Maite eskudek. Eta orain ere botea ez da bat ere ona izan, baina pasadu iruko arrastoa. Justu Doidoi izan bada ere. Eta Natale sartu da, neri lagundu nahian atzeregi behitzen, baina ez du jaso. Ni uste dut horre iruko arrasta gutxi bati pasada bela, hor arazoekin nahi da Maite, baina horre Natalek ezin izan eraman eta, txaloak bibikotentzat, ikusten da zelako partia eskaini eguten. Erdi-erdikoa luze Maitek bere gaurko azken sakea, bolea sartu da orain, baina ez du gozatu.
Eta 17. Urdinentzat. Ba, ikusi hor Maite bukatza jundala hor boleaz, baina ez dago eskoan ondo sartu eta bueno, beste arnazgune txiki bat bikote Urdinentzat. Eta, bueno, oain faiatzeko momentu txarra da, orduan bikote Urdinak hor segi behar dau lanean, eta gorriak saiatu aguantatzen, eta, bueno, aber Natale sakea ikusiko aber asmatzen da ben. Berriz ere pilota datu dute Urdinek eta ikusiko dugu, orain aurrelariak utxalak ausiaritzen diren edo atzelariei uzten dieten asmatzeko beharra izango baitute azken tantoetan eta horrek behar bada besoak bat kikilduko dizkie edo kikildi ezazkiek behintzat. Ba, eta ikusten da azken tantoetan tentsioa nabarruena dela, inorrek ez da nahi faiau, puntua nahi dutela denak esku hau, eta ikusten da tanto bizia dekoala. Maite gaukerako pilota izan dezake honakoa, zabaldu, txokora bildu du gero. Buru gane gatzera, Maite geutxi, eta zabalera naita indarrandian Uarte Arrakero, Maite gatzera, sotamano sartu da, baina eramaterik aztu izan eta azken tantonetan ere. Ikusten da, hanek eskuko minak indabera horre aire sartua eta nabarmen daukala mina. Bai, mina. Ez dakit hor behaz puntxekin ere ez dute dion pilota horri kolpea tira Uarte Arrak, 22 eta 17 garaipena lortu dute Izebeilobek Mailabiko jaialdiko lehen partidan eta 3. puntua eman die gaurko garaipenak Maiteri eta Olatzi eta gora begira jarri dira eta orain bi borrokagune ezberdin ditugu sailkapenean, batzuk behera begira daude. Nataletan eta Narua eta Marta, eta beste batzuk, gainerako laurak, puntu kopuruaren arabera, gora begira izango ditugu, eta Martarentzat eta Narorentzat segidan datorren partida garrantzitsua izango da. Natale eta Ane atzean usteko, bigarren puntu gorekin. Ba, eta nik uste dute puntu oso importantea bai Maite bai Olatzen zat. Oain puntu honekin hiru puntu daukate, laugarren postuan segitzen dabe, baina bueno, 2 puntora bestekin konparauta, no? Eta nik uste dute, bueno, Natale eta Anek ez dute partio txarra, baina bueno, nik uste dute txapelketa guztian ari dela eskaintzen, ba, bueno, partio onak egiten ari dela, baina bueno, puntuak faltagakue bukaeran, eta bueno, ikusiko ber partio honetan be Marta eta Naroa nola moldatzen dian. Partio polita espero dugu Oskoz eta Arrastean kontra, eta bueno, berze eskaintzen duten bigarren partidoko pilotari honek. Eta buruz ari naiz, baina uste dut bi partida falta zaizkiela Maiteri eta Olatzi, eta beraz 3. postu hori harrapatzeko aukera izango lukete, 2 puntura dituzte Oskoz eta Arrastia sailkapenean, gaur beste bat pilatuko balute matematikoki ezinezko 3. postua. Buruz ari naizen arren Maitearentzat eta Olatzentzat okerrezpan naiz eta bereziki garrantzitsua gero aurkaria gatzean usteko Martarentzat eta Naroarentzat bigarren partidan jokoan izango duten puntua. Elkarrezetara jo aurretik azkar arrepasa ditzegun, lehen partida honetako zenbakiak, hartara lau pilotariek atxeden hartzeko aukera izan dezaten, Maitek tanto sorta handia egin du, Agirez lau, bien tartera eta Sakez bina eta dejadaz beste bat, eta lau pilota galdu ditu. Olatzek 2 egin ditu, bana bien tartera eta pilota atzean jarrita eta 3 galdu ditu. Natalek 5 tanto egin ditu, Irekita 2 eta bana 2 paretaz, Agirez eta bien tartera jota, 3 pilota galdu ditu. Eta izan da laukotean pilotari gehien galdu duena, orotara 8 galdu ditu, baina eskuko arazoak direla eta erbada ulergarriak dira, Anek egin dituen akatxetako asko. Eta 3 tanto egin ditu, bana dejadaz atzean eta baztertuta, azken emaitza 22 eta 17koa izan da
Maite Mujikaren eta Olatz Ruizte Larramendiren mesedetan, eta puntu garrantzitsua izan da partidaren ostean aipatu dugun moduan Izte Boiobek lortu dutena, gora begira jarri dituena, eta ea bada partidaren ostean lau pilotariek zer kontatzen diguten. Gogorra izan da, baina nik uste Laurak ere gustura izango direla egindako lanarekin, nahiz eta batzuk besteak baino triste egongo diren punturik lortzerik izan ez dutelako. Hemen ditugu irabazleak, neskak, 22-17, asko sufritutako garaipena lortu duzue, lan handi egin behar izan duzue, baina puntuarekin pozik izango zaretela pentsatzen dut. Bai, gaurko partida hori gogorra izan da, lan asko egin dugu, puntoi lortzeko, baina gure aldera joan da partida beraz pozik. Partidaren hasieratik atzean ane kargatzea izan da zuen helburua eskuetatik larri dabilelako azken asteotan eta lortu du partidari eustea, baina bukaeran amildu da, behar bada nabarmenako. Bai, ni bereziki hasieran ez nintzen oso ongi pilotan jartzen eta ez diot asko atzeratu pilotan eri, baina bai ikusten genion ezkerrakin sartzen zela askotan. Eta ikusi dugu mindua zegoela, eta gero ja bigarren partean eta asko atxeratu du. Zenbait unetan hurbildu zaizkizue eta beren pilotarekin atzara bat ere gustura aritu. Olatz, arrotzeko zailtasunekin izan zara, eta eman da ere ezin izan duzu. Pilota askorik arrotu, baina gero zuen pilota atera duzuenean, hor joan zarete eman zazpitiko goita bira, segidan. Bai, hori, hasieran ez nintzen oso ongi jartzen pilotan, eta beraiek bi pilota erabilituzte eta gurea baita ere, borri ibilidia baita indezizio hortan, eta berai pilotarekin eta aldaketa biekin, uste ditzaian pixkat, baina gero ja gureakin ongi. Eta Maite gaur ere erakutsi duzu jokatzeko zeundela, eta lan handi egin behar izan duzun arren, saiatu zara jokoan nahasten aurrealdean, eta batzuetan bere tokitik atera duzun, Natale. Sí, o sea, sabíamos, yo creo que las dos parejas pues sabíamos lo que nos jugábamos con este partido también, ese punto importante y que teníamos que trabajar mucho, adelante y atrás había que darle. Ane ataca y defiende muchísimo, lleva mucha pelota, entonces Olatz sabía que tenía que hacer ese juego más largo y yo pues revolver adelante todo lo que puedo y defender, ¿no? Y bueno, yo creo que hemos hecho que las dos hemos ido ahí, errores como siempre pues va a haber en la pelota, no quieres pero son decisiones rápidas y bueno, yo creo que hemos hecho el trabajo bien y ahí hemos estado. Partida gogorra izan da, baina zeuk ere eutsi diozu, fisikoki behar bezala eta lan handi egin behar izan duzu, baina nik uste pozik izango zaretela lortutako garaipenarekin. Sí, o sea, físicamente pues al final hay que aguantar, ellas son mucho más jóvenes, pero pues bueno, yo algo llevo también y bueno, dosificando e intentando llegar a ese marcador, a ese 22, lo mejor que se puede y ahí hemos estado, hemos llegado, así que contentas y llevándonos el punto, pues felices para casa. Matematikoki 2 puntura 3. postua eta oraindik ere hori lortzeko aukerak badituzue. Bueno, yo llevo diciendo todo el campeonato, ¿no? Si nos mantenemos y no sé en qué posición, pues todo lo mejor que puedas, pues más confianza coges, pero bueno, que no perdamos la cuarta y que nos mantengamos ahí todo lo que queda y yo creo que eso es lo importante, ¿no? Todas vamos a pelear, todas queremos estar arriba, abajo, pues bueno, hay quienes ya... Hoy ha habido un pequeño cambio también para jugar y bueno, pues a veces no estás mentalizada, tú ya llevas que va a ser el domingo, hemos hecho el sábado y todavía quedan partidos, entonces pues bueno... 1-1 y no perder esa cuarta posición. Ligaxkaren azken txampa dator orain, baina azken puntuak oso garrantzitsuak izango dira, bihar urrengo bikotea zain, hori ere gogorra eta lan asko emango dizuena. Jera Iturriaga eta Oiana Orbegozo parean bihar, Ereñotzun. Sí, bueno, ellas mañana, pero mañana jugarán contra Aguirre y contra Gómez.
Entonces, pues bueno, yo creo que ahí tienen que pelear. Aguirre y Gómez también, pues bueno, dependiendo de lo que hacen hoy, pues tienen que sacar ese punto. Mañana otra vez seguido, pero bueno, ellas llevan una jornada por detrás, entonces pues les ha tocado en esta tener que recuperar así, y nosotros pues ir viendo a ver quién sale de esas para poder ir paso a paso. Eta azkena nire partetik, bikote gisa ondo uztatu zarete gaur ere, eta honek aurrera begira konfiantza emango dizue, ezta? Bai, azken finean, bueno, Aizeba eta Ioba ez, hor, eta ongi baten gara, ez ni atzetik aldudana egiten du, behai hitz egiten eta pixkatu aurren ubikatzeko eta bala, baina girona daukagu gure arten, beraz hori baita eskertzen da jokatzerakoan, ez? Edarki baneskak, zorionak eta hurrengo partida arte. Eskerrik asko. Hauexek garaien hitzak eta badatoz. Galtzaileak ere. Partida gogorra izan da, eskura izan duzu zenbait unetan bat egitea eta aurretik ere ibili zarete, baina azken txapani egin dizuete. Bai ez, igual hasieran kostatu zaigu sartzea, gero ja sartu gara, baina azkeneko txampa hortan Maite eta Olatzek tantoako behakitzen akitu dute eta, bueno, puntua beraientzat. Gorriak zukargatzen ibili dira partidaren hasieratik une hori izan dute buruan, eta partidari ongi eutsi diozu, baina bukaerarako pilota dezente galdu dituzu. Hori ez, bi atzelari izan eta gehiago kargatu datzeko kuadrotan partidua, baina esan duzun bezala, ni nahiko gustora ibili naiz ezkerrakin eta eskuinakin baita ere, orduan, konten. Bikote bion materialak ere behar bada markatu du alde pixka bat, zuen pilota nabarmen motelagoa zen eta horrek deseroso sentiarazi du hainbatean Olatz eta eurena biziagoa eta bukaera aldera bereziki Laurak nahiko nakatuta ikusi zaituztegu eta eurek pilota aldatu dutenean zuzenean joan dira, 17-22. Bai ez, hor egon gara pilota aldatzen, nik uste probatu ditugula 4 pilotak edo bestela 3 pilotak. Ez ginen ongi moldatzen, azkenean beraienakin jokatzera baki dugu, baina hala ere ez dugu lortu guretzat partida izatea. Eta aurrean Natale, Maite eta biak elkarri mokoka ibili zarete partidaren zatirik luzenean. Maitek ongi eutsi du aurreko kuadroetan zeure oldarkortasun hori eta zenbaitetan erasora ere pasa da eta bolearekin hori bezala min handia egin dizu gaur ere. Bai, azkenen manekin aurren moitu ingo zitela, gizon bolea auke eta horrekin naiz eta igual defenditzen egon atakatzea pasatzea pelotazo baten da, saia naiz nire beha moitzen da alnu naiten. Gaurko garaipena beharrezkoa zenuten, ez duzu lortu, baina pixkanaka badoa aurrera sailkapena abeko zuloan abiduta zaudete, baina emandako mailarekin geratu beharko duzue, azken partidotara begira. Bai, azkenen ja nik puntu garrantzitsu ziela eta pena gaur ez dugula irabazi eta gutxinez gitzaiguna disfrutatzea eta gure maila erakustea. Ligaxka ongi bukatzea, azken helburua. Bai, da. Edarki baneskak, altxaburua eta hurrengo partidera arte. Eskerrik asko. Hauexek beraz, galtzaileen hitzak burumakur etorri zaizkigu elkarrizketa esatera normala den moduan. Natale eta Ane gaurko garaipena oso garrantzitsua zelako eurentzat. Ez dute lortu eta bigarren partidan aurrez esan dizu egun moduan Martak eta Naroak garaipena lortuzkero puntu baten alde atera diezaiek eta horrek bosgarren postuan finkatzeko aukera eman diezaieke eta ikusiko dugu bigarren partida honetan zer gertatzen den. 4 pilotariak berehala hasiko dira lanean ondotxo berotuta daudelako dagoeneko. 3. postuan direnak batetik Leire Oskoz eta Amaia Arrastia elastiko gorria soinean dutela eta Urdinez aurkari 5. sailkatuak Marta Gomez eta Naro Agirre partida hastearekin batera ekingo diogu berriz ere Maiabiko Maiabialen pilotalekutik kontaketa lanari. Berehala gara beraz, bigarren partida honetan gertatzen dena hasi eta buka zuzenean kontatzeko gertu.
Lanerako prest dira. Leire, Amaia, Marta eta Naroa, txapa jaurti du epaileak eta ez du etzan nahi, kolore gorri agertu du. Leire osko zentzat beraz, bigarren partidako aurreneko sakea. Eta zer nolako pilotalekua den kontuan hartuta, material biziaren aldeko autu egingo dutela pentsa izatekoa da. Magi Leirek eta Amaiak material biziagoa kantxaratuko dutela pentsa daiteke. Aurrean Leirek bukatzeko aukera gehiago izan ditzan. Ni uste pelota bizia hautatu dutela, gehien bat Amaia gatzean asko maten diolako eta Leirek aurrean tanta bukatzeko garaian oso treba dalako, baina gero Martabak pelota bizakin mine egiteko aukera handia dauka, bizitasuna ematen dio. Osea, ikusiko nola moldatzen dian lau pilotariak frontoi honetan. Hasi da partida eta hasi aurretik beste zehaztapen bat ere egingo dugu. Aurre zaneren inguruan aipatu dugu nahiko lanekin zabilela eskuetatik. Naroa bera ere sufritzen ari daitzerreko lesioaren ondorioz ikusiko dugu lehengo astean jokatzerik atzuten izan. Partida hau izatez Durangon jokatu behartzen iragan igandean. Partida hori uztea erabaki zuen Naroak eta aldaketa izan zen. Ezkurdin, gaur hemen jokatuko dute, zakit 6 egunetan buelta emango zion izterrari, Naroak. Zaila izaten da, azkenan egun gutxi eukitzen du partiotik partiora, azkenan oine asteburu guztetan ari gara jokatzen, eta egun gutxi errekuperatzeko. Eta nik ikusten dara beroketa lanetan, haindik horre soa zaldean minakin ari dela. Eta ez dakite nola molatukoan partioak, bihar beste partio garrantzitsua dauke, eta ikusiko nola molatzen da Naroa partio honetan. Lada elkarren segidan bi partida dituzte, Martak eta Naroak, egutegiaren gorabeherak horiek izaten dira, berez astebete arinago jokatu balute aste honetan bakarra zuketen, baina lehengo astekoa utzita aste honetan partida bilarri dizkiete Martari eta Naroari, eta ikusi behar gaur ere partida zer nolakoa den biharkorako horrek eragina izan baitezake. Azkenean bi partio segido jokatzen dozunean, zaila izaten da, atxeden gutxi egoten da, baina ikusiko bai Marta bai Nara nola ekiten duten partio honei, eta ikusiko bihar ere nola moldatzen dian biharko partidan. Gatozen partidara atarikoak egin ostean, lehen tantoa ez da bereziki piloteatu izan, bigarren hau bai ordea, abiadura handian erabili dute pilota ohi duten legez Leirek eta Martak, eta azkenean zabalean luze jota Martak bere dokidik atera du Leire, eta atzeran zetorrela pilota hori biltzerik ez du izan aurrelari nafarrak. Gaur ere Marta ale eginduko da, indarrandian jokatzen eta abiadurari etekina ateratzen hasieratik helburu hori gogoan duela kantxaratu da, eta nik uste partida aurrera doan hala ere hori areagotzen ahal eginduko dela, pilotalekuak berak mesede egin dieza jokeelako bere jokoari. Azkenean bakigu Marta pelota bizi mugitzen da bela, eta ikusia tanto hauetan, bera gartzen da benian aurrean, ez da bela barkatzen. Beste txispa bat ematen diola pelotai, eta bikote urdina oaingo oso ondo hasia, eta bikote gorria du da horrekin. Hirugarren tanto honetan ezkerror mandia jo du Naroaren pilotak, eta horrek erdira ekarri du pilota, eta Amaiak erreakzionatzeko nahikoa tarterik ez du, horrek Amaiari ez dio erreakzionatzeko nahikoa tarte utzi, hirugarrena beraz urdinentzat, eta kantxean erosoago ari direla dirudi Marta eta Naroa, eta Leire eta Amaia jokoan sartu ezin da, oldarkortasuna du berezko Leire osko zen jokoak, eta orain arte indartxu ezin izan du pilotarik jo, eta erabat defentsa lanean dihar dute. Nik uste bikote urdina hobeki ausartu dela partea, Marta urrian txispa handia jartzen,
Naro atzean oso segura, eta bueno, bi kategoria dudakin, baina bueno, oain tantoa lortu dute, lehenengo tantoa, eta ikusiko leire sakera. Martak berak galdu du pilota. Bigarren partida honetako laugarren tantoan, lehen da bizikoa egin dute Oskozek eta Arrastiak, pilota berarekin jarraitzea erabaki dute. Eta ikusiko dugu orain Oskozi min egiteko pilotak datozkion edota Martak jarraitzen duen hasieran nabarmena gertatzen ari den bezala erasoan eta horriek defentsan segitzea bestelan ikastutan izaten, ongi zabaldu du oraingoan pilota hori Oskozek, Arrastiak atzeratu eta Agirrek bien tartera, pilota ezker horman sartu nahian Arrastiak ezkerretio du eta gero hiru terditik luze, Naroa Agirrek lau terditik ere atzera eta atzera ez ezik Zabalera ere bai, Amaia Arrastiak ongi bildu du jokoa pikinka txoko aldera eramaten ahal egintzeko Naroak eta hor deja da egin du txokoan Martak, ez du barkamen keben jurik egin, beraz, ez dakit hori alaterako zitzaion naita, baina ez du ematen hori ala egitera joango zenik, dejada egitea izango zen helburua, baina pixka bat erdiretu zaio eta aurkariei iristeko denborarik aztia eman. Ba, nik ustote kale izan dela horre, nik ustote gehiago ematea jundala, eta bueno, olako tanto ondo tortzen dira, no? Eta bueno, txapa gainean izan da, eta bueno, urdinetza tantona. Tanto guztiek balio dute, ongi zein gaizkilo, gainean baldin badira behintzat, 22ko bidean aurrera erosoago egiteko eta egin dituzte hiruko tartea badute, euren aldera Bizkaitarrak eta Gipuzkoarrak, bat eta hiru hurbildu zaizkie bi tantora, baina horren ostekoa urdinek lortu dute, ongi bildu du txokora, Zabaletik Naroa Agirrek, orain Martari sarta den egindu dio. Lagunari zu oiu eginez. Ezkerra sartu da Naroa, Oskozek atzera. Berriz ere ezkerrez dio beharko du, atera du pilota hori. Ezker hormatik, Zabalera, Leirek. Izan moztu du txokora indarrandian hoi bezala. Gomezek, Zabalera, Naroak berezkoa du jokaldi hori, baina txapara joan zaio, ez zen aukera txarra eta gainean izan balitz. Arazoak emango zizkieken aurkariei nahiko urruntzegoelako. Pilota hartara bidean harrapatu badu ere. Jokaldiak, Amaia. Baina ez du txaparekiko distantzia behar bezala neurtu, Naroak. Ez, baina txapa baina izaten batzan tanto izango zen, kiu Naroa olako tantan oso trei badala. Eta partio da askotan iten dau Naroa jokaldi hori, no? Oso ondo bilatzen dau Zabal hori. Eta, bueno, gainean izaten bazen tanto izateko aukera handiak zeuzkan. Eta, bueno, oain Leirek sakez tanto egin dau, 3 eta 4, tanto bateko aldeakin. Eta, bueno, oain goz bibikoteak nik ustote maila honari dela ematen. Eta berriz ere, sakera dator Leire Oskoz, atera du. Eta gure ezkerrona sartu du, bertatik atera du arazorik gabe. Ordea Naroa Agirrek. Hartak atzera, aitez sartu da Oskoz, aurrera dator Naroa, pilota zabaldu. Aizto bildu du txokora Leirek, Naroak ekarri ezkerrez, eta Amaiak biterditik atzeratu. Luze, ezkerrez Naroak jaso. Airez sartu da Oskoz, Gomezek atzeratu. Arrastiak luza jarri du, era berean Naroak ies egindakoa. Eta Airez zabaltzen hasi da, baina txapazpira joan zaio. Bai, ni ustote hor Naroa, bueno, ni ustote asko gaitxea la pelota hori. Eta, bueno, Leire, ez ustean harrapau da bela. Hor zegoan, baina, azkenean asko pelota horrek asko jaitsi da, eta, ezin izan dau eraman Leirek, eta, beste tanto bat biekote ordinantzat. Azpitik irekitzen saiatu da gero Leire, baina ez ustean harrapatu duenez, ezin izan du
Jokaldia behar bezala egin eta sake bueltan bejada dotore egin du zabalean Marta Gomezek, beste behin ere abiadura handiarekin. Aurkariei erreakzionatzeko tarterik ez uzteko. Eta hor oso ondo Marta, no? Oso ondo harrapo dugu aurrian eta ez da barkatu. Bakigu Martak oso bizi mugitzen dabela pelota eta nik uste dut hori dela egiten. Tanto danetan, no? Pelota daukanan aurrean, beste bizitasun batekin eman. Eta niko uste dut Marta oingoz parte osona egiten nahi dela, naroa atzean oso ondo laguntzen. Eta bikote gore nik uste dut Leire gehiago sartu beharko zen, bakigu Leirek aurrean sartzen da bakoitzeko bebai min egiten da bela. Eta nik uste dut bikote gorria ere ondo ari dela, baina Marta nik uste dut horrari dela markatzen aldia veloziade horrekin. Abiadura darabilte biek, Leirek eta Martak, baina partidaren hasieran ikusitakoak balio digu egoera zein den deskribatzeko. Leirek erabili du abiadura ohi duenez, baina gutxiagotan eta sakea Martak duela azken tantootan erabat urdinen menturan ari beharrean dira. Oskoz eta Arrastia eta orain beste pilota bat atera nahi dutela uste dut. Beste pelota bat esan baitie epaileak. Hau ere bizia izatea dateke ohikoena eta ikusiko dugu. Honekin onda moldatzen diren, badatoz aulkitik kantxara horriak ere, eta ez aurrez atera duten horrekin jarraitzea erabaki dute. Amaia Arrastiaren eskuetan da pilota, bere ala pasako dio Marta Gomezi, eta berak jarriko du jokoan partidako 10. tantoa. Atera du sakea. Portugaletearrak, Arrastiak jaso, Gomezek atzeratu, eta baita Arrastiak ere. Kantxa erdira Agirrek, txokora Oskozek eta gero atzera Martak berak, bien tartera Leirek, ezker horna sartu nahian pilota, ezkerrez Totore atera du bertatik Naroak, eta Gomezek ez du pilota hori behar bezala jo, zuzenean lurrera bidali baitu. Eta Marta pelota horrek ez ditu faiatzen, no? Ikusten da eskerrakin be oso ondo dakiala etaratzen, baina horre ezin izan da eraman eta beste tantoa bikote gorriantzat. Laugarrena beraz, Leirerentzat eta Amaiarentzat, 4 eta 6 markagailuan, eta orain hasten den Leireren erasoaldia, abiadura handian darabil pilota hori lehendik ere badakigu. Antoren batean saiatu da min egiten, baina defentsa sendoa erakutsi dute Gomezek eta Agirrek. Baina aurrera egin nahi badute Leireren oldarkortasuna ezinbesteko du bikote gorriak. Horretan asmatzea falta zaio. Orain arte askotan ez delako sortu. Azkenean bakigu bikote gorrian, Leire sartzen da bakoitzan, beste ritmoa jartzen da bela, eta nik uste bikote urdina saiatuko diala gehiago kasteatzen Amaia jatzean, eta Leire saiatu kentzen aurretik, eta nik uste bikote urdina hori ondo ari dela egiten, eta bikote gorria saiatu Naroa kargatzen atzean, eta Leire daukanean aurrean bukatzeko aurrean bukatu. Oskoz sartuko da jokoan, jokoan moztu du, Martak eraman, eta pilota bazartu, Leirek ez Amaiak atera, eta berriz ere atzera, orain Leirek lagunduko dio Amaiari. Airez sartu da atzelariari laguntzearen ostera ere Oskoz, baina txapapera joan zaio abiadura handia zeraman pilota horrek, eta
beti gora pilotaren egaldia etetea etzen bat ere erraza. Ez, eta Leire berez pelotaro ez ditu faiatzen, no? Eskerrez oso ondo sartzen da, eta gantxoz bakin mina egiten. Eta nik uste dut horre saiatu ala beste ritmo bat jartzen, baina ez da sartu ondo eskuan. Eta nik uste dut Leire igual partia zera honetan igual pixkat gozakaitari dela, no? Ez dut ikusten kantxan ondo zailtasunak horre mugitzeko garaian, eta nik uste dut Leire igual pixkat hor igual gehiago sartu beharko zala, beste ritmo bat jarri, baina azkenan bikote urdina oso seriali datzen, eta zailtasunik gabe. Marta ez zaio horretarako aukerarik ematen ari, zabaletik sartu beharko du oraingoan, bildu du nola edo ala, eta beste hangasartze bat Leirek, eta honelakoak ez dira bateri ohikoak bere jokoan, zabalean dejada egin nahi izan du, horretara joan da, baina hau ere txapazpira joan zaio. Esan dutean, nik uste dute Leire partia zera honetan igual gozakaitzari dela, no? Ezin frontoia jarri bez, eta asko faiatzen, no? Berez Leireak txapelketa guztien erakutsi dau aurrian jokatzeko gaitasun hori daukala, eta nik uste dute gaur oingoz faiatzen ari dela. Amaia atzean oso ondo ikusten dut, pelota astintzen, baina nik uste dut hor aurrian Leire igual inbarko zala pixkate tantoa landu eta gero daukanean aukera bukatzeko bukatu. Bien tartera Leirek, atzera Tor Marta, ezkerrez dio du bitarditik. Eta pilota luze harrotu. Baita Amaia Arrastiak ere. Hartzak aukerarik izan dut ezan. Pilotak adaren ostean sartzeko. Urrundik Marta, hiru terditik, luze. Ezkerronan Barrena. Ezkerrez Arrastiak jaso. Beste behin ere bien tartera, bitarditik oskoz sartuko da. Atzera, Aro Agirrek, pilota ezkerronan sartu nahian. Estorrak luze harrotu du pilota aire sartuko da oskoz. Eta hau ere txapara joan zaio, honelakoak esan dugu ez dituela. Utxe ginoi oskozek, baina txapa biba ditu, airez sartu dagoetan jotakoak, eta bestela ere beste hanka sartzen bait ere bai. Eta deseroso dabil, hau ere zen sartzeko erraza, baina alakoak ondo baino eto bihurritzen dakiela badakigu jakin, orain ere ez da moldatu ordea. Saiatzen ari da, no? Joko aldatzen, baina azkenean, ez dira, gauzak etzaizko hori ateatzen ari, eta, nik uste bikote urdina zeio ari dela, no? Marta txispakin nik uste dut aurrian, pelota oso bizi mugitzen, eta Naroa atzean oso guztua ikusten dut, oso komoda. Eta nik uste dut atxeen hau ondotorreko zaiela bikote gorri batez freskatzeko pixkat. Eta, aberre nola egiten duten atxeen aldi hone eta gero. Oso denbora tarte laburrean, lan erdiak bete gabe bigarren etenaldia eskatu dute, eskaditzaketen erdiak agortu dituzte beraz. Oskozek eta Arrastiak ez dira eroso ari, eta horren meritua Martari eta Naroaren atzealdeko sentotasunari aitortu behar zaizkie. Izan ere atzean Naro Agirre pilotari asko ematen ari zaio, hoi bezala asko baztertzen eta gutxi galtzen ari da zestoarra, eta aurrean bizitasun handiarekin ari da jokatzen Marta, eta horrek Leire jokozkanpo dauka, eta nola edo ala egoera honi aurre egin beharko diote gorriek, eta ahalik eta lasterren sakea berreskuratu, Leirek eta Amaiak suspertzeko aukera izan dezaten. Azkenean bikote urdina oso senda ari da, no? Esango neban Marta asko asmatzen aurrean, pelota oso ondo ari da mugitzen, beste txispa batekin irtetzen zaio eskutik. Eta, bikote gorria esango neban, Leire igual gozakait, no? Amaia atzean oso sendo ikusten dut, baina nik uste aurrean Leire ari dela faiatzen, eta, esan dutena, igual bikote gorriak patxada hori eukida da bela, tanto alandu eta gero aurrean daukanean Leire bukatzeko bukatu. Beste tanto bat jokoan da,
Amaia sartuko da bitarditik, luze atzera. Naroak eutxi eta eman gainera, ezker horman sartuko da. Oskoztek jaso itik Laura Joanik eta horma bikoa. Ona zan. Ez txapa gainean izan, etzen aukera txarra, baina txapapera joan zaio, Martari. Bai, intentsa ona zan, no? Hor ikusi hau zabalea bastante libre zegoela, eta bueno, barruan izaten bazan, nik izango neban tanto izango zala, baina indar gehiago falta zitzaion pelota hori, eta bueno, oin ikustote bikote gorria pelota aldatuko da bela, ikusita pelota horrekin ez darela guztua, eta bueno, ikusiko bikote gorria pelota aldaketakin nola moldatzen den, eta bikote urdinare bai. Bikote biziak dira, berezko badu esan bezala oldarkortasuna eta bizitasuna Leire Oskozek, Marta Gomezek legez eta pentsatzen dut hau ere bizia izango dela, baina beste material batekin gauzak alda ditzaketen. Leirek eta Amaiak zerbait behar dutelako, suspertuko baldin badira. Ba, nik uste dut, oinen ebaute partida pixkate berdin du, esan dutena, Leire aurrian saiatu jokaldeak egiten, bakigu Leirekin ezin dela konfia bukara arte, ze Leire, azkenan partido aldatu aldau, eta nik uste dut oin Leire esaketik, aberre asmatzen da ben. Sakeuen zanteja da, legina Leirek ez du askori gozatu deja daura, eta Martari iristeko aukera eman dio, luze Agirrek eta baita Arrastiak ere. Eta ezker horman sartu nahian gainera, erraki atera du, bertatik Naroa Agirrek zabalean jokaldia Leirek, eta Marta jaso ezinik geratu da, altxatzera bakarrik joan da, baina uste dut hor, ez duela behar bezala jo, Atzmuturren batekin edo jo duela, gero ezker eskua segituan eraman baitu, eskuin eskura beraz gaizki jotako pilota izango zen, hain segur Martaren azkena. Nik uste dut azkeneko momentuan bote txiki egin diola, eta bietzakin eman diola pixkat. Eta pelota horrebetik izaten dira zaiak eramateko, azkenean gerri asko sartu duzu, eskumuturra bebai. Eta nik uste dut hori falta zitzaiola Martai, igual pixkat gerria hor, baina bikote gorria, baina pelota honekin ikusten da hobeto, Amaia atzetik gehiago ematen, Leire aurreko joku horretan gehiago asmatzen, eta ikusten da hor tikitaka bizan ari dela. Orain ere airez berak xaxatu du Marta Gomez, zabalean lehen da bizi eta txokoan ostean, azpitik pilota zabaltzera joan da Marta tantoa aldez edo moldez amaitu guran, baina ez du bere xederik lortu eta zazpigarren egiteaz batera, aipagarri iruditzen zait jokoaren egoera, nabarmen aldatu dela, sakea lagunduela, askoz gehiagotan ari delako sartzen Leire eta min egiten ari baitzai aurkariei, partidaren lehen zati luzean ez bezala. Hori, zuk esan duzu modua, azkenean pelota aldatu dute eta pelota honekin gehiago ari asmatzen, Amaia gehiago ematen eta Leire aurrean dokanean bukatzen, eta bikote urdina duda horrekin, eta esan duzu moduan oin ikusten da partida aldatu dela pixuat. Amaiak luze arrotu eta pilota ezker horman sartu nahiko zuen, askorik azkenerako sartu ezpada ere, fronti sartiko pilota biodura bizian joa Ligiztarraldeko pilotariak, Marta sartuko da urrundik, buruan ditu oinak, antxaren ardi aldera jo du, Oskozek txokoan barrena luze eta gero Agirrek atzera. Arrastiak ere, pilota luze jarri du, irutarditik, irutardira, Arro eta ezker hormara. Agirrek asko baztertu zaio Amaiari eta lautarditik, jasotzerik ez du izan, 11 eta 7, iritsi dira Marta eta Naroa lan erdietara. Eta hau ere oso pilota zaila izan da, ezker hormara nahita, edarki baztertu duena Naroa Agirrek. Eta hor oso ondo Naroa, eskerpareta hori bilatzen, eta oso ondo baztertu haupe eskerpareta horretara, eta esaten dugu moduan, Amaia atzean bakigu atzelari oso segura dela, baina
horren naroi eman behar zaio meritua, no? Horre eskerpa eta hori oso ondo bilau dau, eta Amaiak esen izan dau eraman. Hori da, tanto hau Naroari egindakotzat hartu diegu eta ez Amaiari galdutakotzat meritua izan baita, Naroaren izan baita pilota hori baztertzeagatik eta ez Amaiak galtzeagatik. Tanto alegia, Urdinek euren erasoagatik lortu dute ez aurkarien laguntzagatik. 11-7 herriz ere aurrez Urdinek ateratako pilota hori dugu uneotan kantxean. Eta pilota horrekin ikusten dugu, atzean ari direla gehiago jokoa kargatzen eta Leire oskoz zaizkiola aukera askori ikusten ari. Holtzak lehen goratu nahian ditugu honen bestez Marta eta Naroa. Eta partidari beste norabide bat emango badiote. Tantoa beharko lukete, tantoa eta tantoaz gainera lehenko pilota kantxaratu beharko lukete. Eraginkortasunik izango badu horrien jokoan Leirek eta Amaiak. Atzelariak protagonista. Orain arte pilotakada gehien eurek jo dituztelako, atzera Marta Gomezek, Amaia Arrastiak jaso, Martak berak joko du. Txoko barrena luze, ezkerrez Leire Oskozek jaso. Gomezek txokoan jokaldia, eta tanto hau ere dotorea izan da. Bai, ne uste hor Marta oso ondo, no? Marta aurrean bere lan oso txukuna dela egiten. Ikusten da, pelota hartzen da ben bakoitzeko oso komoda ikusten dutela. Eta hor nik uste dejadakin oso ondo asmatu da bela, no? Efektua ematen, eta Leire oso urrun zeuan eta zen izan da eraman. Eta bikote Urdina 12-7 aurretik. Ez da, ez da behintzat tanto alde kopura handia, baina nik esango nean bikote Urdina bere lana oso zeia dela egiten. Eta pilota honekin nabarmena da Leireren jokoan sartzeko ezintasuna, askoz beserosoago diardu Oskozek eta Gomezek du aginte makila aurrealdean, eta nabarmen Amaia Arrastiari dira atzean kargatzen eta Marta ere eroso eta doitasun handiz amaitzen ari dira tantoak. Bai, ikusten da bikote Urdinean pelota biziagoa dela, no? Ebitatzeko Leirei eta ikusten da Amaia ari dela asko kargatzen. Eta Leire jasan ezin jokoan sartu, no? Eta nik uste meritu eman bikote Urdinai. Eta ikusten ari da tanto honetan, Marta oso ondo ari dela mugitzen. Eta bain azken momentuko fai, Etzen aukera txarra, Zabaletik txokora pilota mozteko. Leireren pilota hori negarra ez iritsi baita frontisera, eta nik uste azken unean frontisera iritsi denean abiatu nahian izan dela Leire bera, tantoa galdutzat jotze izan direlako. Azken unean jo duen kolpaketa hori txapa gainera iritsiko etzela iritzita, baina hanka sartze batek tanto eman die gero gorriei eta berriz ere pilota aldatu dute, eta orain ikusiko dugu jokoan gehiago sartzeko aukerarik ematen ote dion honek Leireri berari. Bai, ikusi lehenko tantotan, pelota honekin bikote gorria gehiago asmatzen, no? Amaiak atzan gehiago ematen dio, eta Leire aurrean sartzeko aukera asko dauka, ikusita pelota motela dela. Eta ikusiko lau pilotariak pelota honekin nola moldatzen dian. Leire sartuko da Irutik, pilota jaitsi, ezkerrez eskuinaz edo azkenerako barka. Marta Gomezek, ezker horman jota indar handi egaldu du. Jota horrik txokoan utzi du gero Martak berak, hanketara jokatu dio Amaiak Naroari zesto horrak ekarri du, eta gero unpagoran luze. Arrastiak txokora
Arianoarrak atzera Portugaldetearrak eta Zabalera nahita indar handian. Amaiak atzera joko ezker horma sartu nahian Naroak. Martak ezker hormatik atzera eta pilota atzeratu. Arrastiak Zabalera eta baita Naroak irrek ere. Herriz ere Zestoarra aurrera etorri da eta pilota atzean jarri du. Bien tartera jaitsi Arrastiak, eskuinez du azken unean Agirrek, Leire Oskozek bat eterditik atzera, lau terdian oinartzitu dela sartu da eskuinez. Naroa, txokoan deja da Leirek eta gero atzera Marta Gomezek. Barruan da, kontrakantxatik ongi bildu eta arrotzearen ondorioz bere buruari denbora eman. Gainera Oskozek aurrean jartzeko. Gomezek atzera Arrastiak behar bezala eutxi eta pilota baztertu ezkerrez Agirrek atera. Txokoan barrena luze Oskozek, ezkerrez eraman Naroa Agirrek, Oskozek berriz ere luze atzera eta baita Naroa Agirrek ere. Atzelariak ari dira bereziki protagonista izaten. Azken pilotaka dauetan aurrelariei sartzeko aukera askorik ez dietelako eman. Urruinek sartu da Leire, ongi jaitsi du, ezker horma jo du, baina ongi atera du ezkerrez, bertatik Marta Gomezek. Agirrek atzeratu, pilotaren bile atzetik aurrerako bidea egin ostean. Zabalera nahita Amaiak eta ezinezko gertatu zaie, aurkari biei urruntzen Naroa eta txokoan erabat preso saldua Marta, zuloa Zabalean zegoen eta bertara bidali du pilota. Behar bezala, Amaia Arrastiak berriz ere tarteak eta egintzitzakeen jokaldiak behar bezala irakurri ditu eta pilota jarri behartzen tokian jarri du azkenerako tantoa lortzeko eta gogorraz joan eta tanto luzeak irabazteak ere emango die bestelako konfiantza bat ondorengo tantoari begira egin dutenei, kasunetan Leireri eta Amaiari. Eta hor meritu eman Amaiai oso ondo botatako dejada izan da. Parte askotan ikusten du egiten hori Amaiai eta oso ondoak egiten eta holan bota behar zen eta merituzko tantoa. Eta oain Amaiak oso ondo jarri hau eskerpaetan hori pelota hori eta onarak esan izan dago eraman eta 10 eta 12. Atozta atzetik poliki eta ikusten da pelota honekin esan dutena Amaia atzean hobeto ikusten ganda gehiago ematen eta Leire aurrean gehiago sartzen eta ikusten da bikote gorria pelota honekin guztua ari dela. Bikote bakoitza bere materialarekin ari da hobeto moldatzen, bizixiagoa denarekin Marta eta Naroa eta jokoan kantxan den honekin Leire eta Amaia. Esan dugu moduan urdinen pelota biziagoa da eta eurak hobeki hau moldatzen dira, ia esan Martak ematen dion abiadurakin eta hau ikusten da motelagoa dela eta hobeto etortzen zaie Amaia Leirei Leire sartzeko jokoan gehiago eta ikusten da bakoitza bere pelotakin mina dela egiten eta partio hona dela eskaintzen. Herriz ere Zabalera Amaiak, Martak eraman, Oskozek aukerako pilota izan dezake txokoan utzi du, soste egin dio pilotak Martari baina jaso du, Hormabiko jo nahi izan du baina Hormabiek bat egiten duten gunean jota erdira etorri da eta indar handia eman dionez zera etorri arren eramateko aukerari gabe geratu da erdibidean Marta eta 11garrena lortuta behar bada zalantzaren bat ere piztu izango diete aurkariei Leirek eta Amaiak orain erabat aldatu delako jokoa eta partidan bestelako sentsazioak ematen ari direlako Leire eta Amaia. Oin erabat partida aldatu da, ikusten da bikote gorria frontoira ondo moldatzen ari dela, pelota honekin mina dela egiten eta Leire gehiago sartzen jokuan, eta esan dugu moduan Leire sartzen da bakoitzeko badakigu beste ritmo jartzen diola eta oin erabat aldatu da partida eta ikusiko bere bigarren parte honetan zelako maila erakusten diguten bi bikoteak. Oraindik partidaren bigarren erdiaren zatirik handiena geratzen da
aurretik eta ikusiko dugu, ale gehiago hurbiltzen zaizkien Leire eta Amaia markagailuan aurkariei edo aldea areagotzen duten Martak eta Naroak edarki baztertu du pilota hori. Bizkaitarrak eta Amaiak azkerrez jasotzerik ez du izan, naiz eta horretan izatez trebea den. Eta esan duten moduan, Marta sartzen den bakoitzeko, eskutik oso bizitetze zaiola pelota, eta tantoetan behira gutxi da, beak hartzen da binean aginte makila, beste txispa batekin irtetzen zaiola pelota, eta horre oso ondo asmatu dago eskerpaetan jartzen, eta Amaiak ezin izan dago eraman. Eta partida bera ere asko gogortu da, eta luze doa, 35 minutu eskas dira, partida hasi denetik, baina azken tantoak gogorragoak eta nekagarriagoak ari dira gertatzen. Ikusia, oin partida aldatu dela, tantoa gogorragoa diala, fizikoki gehiago landu behar duzula, nik uste fizikoak oso garrantzi handia eduka bela bigarren zati honetan, eta aber zeinek ekiten dion hobeto fizikoai. Atzelariak orain arte jokoan nagusi, Leire sartu da jota bien tartea bidaltzeko, txokoan dejada gero, Marta iritsi eta pilota atzean baztertu eta jarri du, Amaiak atera, eta kontrakantxan oinak dituela, luze, fronti sardira, Naro Agirrek, Gomezek ere atzera, eta beste behin ere Zabalera Amaiak batetik bestera ibili beharra izan zezan. Marta gireki, bien tartera gaitzo jaitsi du Leirek, eta hor txost egin dio pilotak, eta txostaren ostean ia boterik aztu egin, eta ez dinezkoa izan da jasotzeko Naro Agirrerentzat. Hor oso ondo Leire, hor bai asmatu dau, txost horren bila eta merituzko tantoa Leirentzat. Eta esan dute moduan, Leirek pelota hartzen da benean, partia aldatzen dela. Beak hartzen da benean aginte makila, azkenean beste partidat bihurtzen da, eta Leirek azkenean esan dute moduan, bi pelota gara behar da bela, tantoa bukatzeko, eta ikusi da tanto honetan, hartu da benean pelota kada hori, oso ondo biak da bela eskerpa eta hori, eta meritu esko tantoa. Norgehiagokako lehen etenaldia eskatu dute orain Martak eta Naroak, 12 eta 13 markagailuan, eta partida aldatu izanak eramango zituen seguruenik aulkira Bizkaitarra eta Gipuzkoarra. Orain arte ikusitakoaren arabera oso bizati bereiz izan dituelako partidak. Lehen zatian Marta izan da nagusi erasoan, eta bigarren zati honetan pilotak aldizkatzen ari dira tantoak batera eta bestera alde bietara joaten ari direlako bi bikoteak, baina bigarren zati honetan erabat akaso ez da izango, atzean Amaia ere ondo ari zaiolako partidari eusten eta lagunari laguntzen, baina gehiagotan sartzen ari da Leire, eta horrek Marta egin batean jokoz kanpo dauka. Nik esango nahan bi atzelaiak oso segura dela, bai Naroa, bai Amaia. Amaia, baki atzelai oso segura dela, Naroa ere bai. Eta horrelaritan, hori Martak lehengo zati horretan esango neban min gehiago da bela, pelota bizi mugitzen, baina hain nik ustote bigarren zati honetan gehiago hori dela sartzen Leire, eta Leire sartzen da bakoitzeko bakigu berak miniteko aukera handia daukala, eta nik ustotu hain erabate aldatu dela partida. 12 eta 13, tanto bakarrara jarri dira berriz ere. Sake bueltan Zabalean dejada ez da oso doia izan. Martak atzera, Amaiak jaso. Eta orain atzetik aurrera dator Agirre pilota zabaleratzeko, txapa gainean doido jarri du pilota hori Leirek, berriz ere txokoan jokaldia. Pilota luze jarrita, bien tartera bildu Martak, eta aire sartu da oskoz, baina pilota horri eusteri gaztio izan, indar handia zeraman, hanketara ere etorri zaio, eta indarra eta gorputzera etorri izana gehitzen baldin baditugu, etzen lan egiteko modurik erosoena hori.
Bueno, intentzio hona zan horra aire sartza, baina Marta, pelota bizi eman dio, eta azkenan bizi datorrenan pelota zaila izaten da, beste veloziatekin etortzen da, eta Leirek ez dago asmatu jokaldi horretan, eta arnazgune txiki bat bikote urdinantzat. 14 eta 12 tantorren aldea lortu dute markagailuan beste behin Martak eta Naroak, gaizki jo du hor Amaiak, azker hor Manjo ostean, azker hor Manjo eta batera tira behar izan diolako pilota horri kolpea, eta Zabalera joan zaio, Zabaleregi gauza onerako kontrakantxara, alegia. Nik uste horre asko zabaldu dela, eta Amaiak pendentzan gutxi hau irekiko zela pelota hori, baina asko zabaldu da. Eta oso gaina etorri zaio, eta ezin izan da, kanpoa egun zaio pelota hori Amaiai. 15 eta 12 markagailuan hiru tantoren aldea, beraz, Martarentzat eta Naroarentzat, aukera garbia orain Bizkaitarrarentzat atzera, ezin oskoz buruz gain pasa, berriz ere bera sartu da, baina bote txarra egin dio. Eta pilota ahal izan duen moduan jotzea beste erremediorik gatzaio geratu, asko harrotu du pilota hori Amaiak, baina barruan izan da. Naroak eutxi dio eta gero berriz ere atzera, luze eta Arro. Arrastiak, baita Agirrek ere. Ez diete aukerarik eman nahi aurrelariei, orain atzera dator Leire eta Arrak lagunduko dio Arrastiari. Txokoan barrena luze, Marta Gomezek, 3 tarditik atzera. Amaia Arrastiak, 4 tarditik sartuko da, Naro Agirre Ezkerorman sartutako pilota zen ekarri du, nola nahi ere, zesto Arrakien tarte da Marta Gomezek, Amaiak azken unean tira dio kolpea berriz ere gehiago irten behartzuela pentsaturik, eta aurrez gertatu zaion legez, orain ere jaso eztinik geratu da pilota hori azken unean nabarmen beti gora egin duelako pilotak. Eta nik uste horre berri Amaiai gaina etorri zaila pelota hori, Zan dute moduan, Marta, eskuti beste bizitasun batekin irtetzen zaiola pelota, eta horre bizitasun handia zeukan pelota horrek, eta Amaiak ezin izan daue eraman. Laburra izan da oraingoan, baina pasadu ikuko arrastoa, agidan ez sartzerik ez Martak eta gero atzera Naroak. Luze eta Arro. Arrastiak jaso, Agirrek ere eman egin dio. Baina ongi eutxi, eta arrotu. Arrozari sartzeko pilotarik ez usteko. Arrastiak. Ezkerrez sartu da Gomez. Txokoan deja da Oskozek, berriz ere txokoan utzi du Mucho! Leirek, Marta iritsi da, eta orain Zabalera. Sotaban eutxi Naroak, eta etzen bat ere erraza hor bidean. Amaiarekin Ona, eharra. Batu delako eta gero Eta Naroa. jokaldi egitera joan da. Merituzko tantoa, bikote urdinantzat. Aldatea bestea eta ikusi zelako defentsa erakutsia ben. Batez Martak hor pelota zaiak eramaten aurrian. Eta Naroa bebai, eta Naroa ez dakit hor tiroia berria daukan tokian, ez dakit mina daukan berrio. Tantoaren amaieran segidan eraman du eskuin eskua. Eskuin izterri ingurura, eta uste hor ere tira indiola nik uste berrio, eta zaintiratu bat sumatuko zuela, eta ea partida amaitzeko moduan izaten den. Zesto horra. Askoz motelago ari da orain pausoa tiratzen, eta ez dakindik partida amaitzeko moduan izango den, espero dezagun partida bukatzeko moduan izatea, eta egutzegiari begira bihar ereinotzun aritzeko aukerarik izaten duen, bestela berriz ere biharkoa ustea egokitu dakiokeelako. Marta sartuko da berari laguntzearren, eta une batez Naroa bera pasada aurrera, orain bera joan da bila eta ongi atzeratu du. Arrastiak jaso, eta pilota arrotu Martari
Sartzeko aukerarik ez ematearren, Oskozek atzera. Lauterditik, laur gerdu zaio pilota hori. Naroari atzera Leire, Airez sartu da zesto horra eta eman egin dio. Oskozek eraman, Martak sartzerik ez du izan. Sartu gure izan badu ere, orain sartuko da Bizkaitarra. Atzera luze. Arrastiak eraman, baina ez zinkendu. Marta bisartzeko aukera, Txokoan Barrena luze, Amaiak eraman. Aukera garbia Martaren zat, ez du behar bezala jo. Amaiak atzeratu. Eta Aroak atzeratu. Bien tartera Leirek. Aroak eraman. Eta Leire zartxo baita atzerarazei bere tokitik, azker Roman sartu du Nafarrak, Gipuzkoarrak eraman, bien tartera berriz ere Oskozek, Txokoan Barrena luze Gomezek eta atzera Amaia Arrastiak. Iruterdira, lautik sartu da Agirre. Oskozek atzera eta Zabalera. Ongi jaso du. Atzera zetorrela, Naroak. Martak, frontisordiko pilota biadura handian hori bezala. Zabalera Amaiak. Jokaldia alegina urrundik, biterri ingurutik. Martak, baina hau ere txapara joan zaio baditu. Zenbait txapa joak eta orain ere zen aukera txarra erritmoa aldatzeko balia zezakeena. Baina txapara joan zaio. Ba, bueno, zen aukera txarra horre moztuta, baina, bueno, hain txapara egun zaio eta, bueno, bikote gorrean ikustote tanto behar zebala pixka berrio partiduan sartzeko, pelota aldaketa oin eta ikusi beharko dabe bikote urdina nola moldatzen dan, eta, bueno, era bebai Naroa horre ikusita eman dion tiroiakin Zabalean, ba, ber nola moldatzen dan. Aurreko tantoan Martak gehiagotan lagundu dio Naroari, jakinik bere hankako egoera zein den eta lesioarekin nahiko larri ari dela eta azken zatian ari beharko duela kontuan hartuta pentsatzen dut partidaren amaiera aldera hori egingo duela Martak ahalik eta gehienetan sartu Naroari lana kentzearren eta orain beste tanto bat egin du Leirek moztuta eta berriz ere badatoz urdinek dituzten amazazpi tantoetara gorriak. Ba, bueno, esan dugu moduan, azkenean pelota aldaketa indabe eta, bueno, ba, leheneon gazen moduan komentatzen, pelota honekin, ba, bikote gorria hobeki hau sentitzen da kantxan, eta, bueno, oin ikusita be Naroa, ba, justu xamar da biela horre zoazeko tiroi horrekin, ba, bueno, igual Martak oin gehiago lagundu beharko diola Naroa jorratzean, eta, bueno, ba, ikusiko ber partia maiera honetan, ba, bueno, zer eskaintzen dozkuen. Marta aukera garbia izan dezake. Txokoan Barrena luze ezkerrez. Arrastiak jaso. Eta gero Txokoan luza jarri Amaiak berak. Amaiak ez Naroak berak. Amaiak jaso eta atzeratu. Oskozak azkar hormara. Eskurten da pilota hori. Azkar hormatik Naroak jaso eta gero Arrastiak atzera. Luze. Lautarditik eraman Agirrek. Zabalera, Arrastiak, Martari sartzeko egindu dio. Naroak berriz ere Portugalez errak sartu beharko du, bat etarditik atzera. Ezkerrez eraman, pilota gaizto ura. Leirek eta hau ere txapara. Martak etzen aukera txarra, erritmo handian. Ibiliko zukeen pilota Martak ohi duenez, baina beste behin ere txaparekin egin du bat. Bai, esan intentzio txarra, baina ni uste torraiala markatzen aldea, no? Marta ari da faiatzen noin azkenengo tanto hauetan, eta nik igual Martak pasintza gehiago eduki beharko zen tanto alantzeko, eta, bueno, bikote gorriantzat, bueno, ondo etorri jakue tanto honek, baina esan duten, hain bikote gorria atzetik aurrera dator, bi tantoa jarri hain, eta ikusten da, bueno, pelota honekin gehiago ari dela gozatzen, eta, bueno, azkenean ikusten da bebai tentsio handia dagoela kantxan. Puntu garrantzitsua da, bereziki Marta eta Naroarentzat. Eta baita gora begira, borroka egune
arras ezberdinetan direlako bibikoteak. Leire eta Amaiarentzat Sotamanot sartuko da 3/3. Leire Oskoz. Gomezek atzera, Arrastiak eutxi eta atzeratu. Azkenengo lauzar arte aprobetxatuz gainera. Erriz ere, oingoan jaitxi. Batera joango zela uste izan dudan arren. Atzera Martak, ezker orman sartu du. Ongi atera du bertatik. Arrastiak, beste den atzera. Monti sartuko horrengoan. Eutxi eta luzatu. Arrastiak, ezker orman sartu Naroak. Arrastiak jaso. Gomezek atzera. Eta entartera Leire Oskozek. Eskuina sartuko da Marta bertan txokoan bertan utzi du pilota, baina ia boterik ez du egin. Eta 18garrena lortu dute urdinek. Ba, eta hor ondo Marta, Eta salditxo bat. Urdinentzat. Era berean. Tantoarekin batera. Ba, ikusita, ba, bueno, korriak atzetik aurra zetoztela, eta, bueno, ba, urdinak gehiago sufritzen, ba, bueno, nik uste hor Martak oso ondo asmatua bela pilota gaizten, eta horre azkenengo momentuan ba, bote oso txikia indiola, eta, bueno, Leirek ezin izan da eraman pelota hori. Aipatu dugu lehen partida jokoan zen bitartean pilotalekuan badirela zenbait koska. Pilotak jozkero erabat gehiratzeko joera hartzearen eragileak eta atzealdekoak nabarmenago ikusten ditut eta aurreraldekoak baina aurrean ere pentsatzen dut alakoren bat izango dela, zenbait tokitan oso bote apala egiten duelako pilotak. Eta bertan jozkero tanto egin daiteke. Ba, ikusten da, bueno, bakigu pelota leku oso bizala, baina nik bentsate partioan ikusote momentu askotan ba, bueno, bote txiki egiten dabela batzutan, eta bueno, ba, horre kontu handia eduki beharko dabe lau pilotariak, baina bueno, nik uste ondo ari ala jokatzen, eta bueno, nik uste merituzko partioa egala ikusten. Atzelariak nagusi orain arte, ezker horman ongi baztertu du pilota hori. Agirrek erriz ere eskua biztarri muturara eman du. Txokoan jokaldia Oskozek azkarrabiatu da bertara eta pilota jaso du atzelari lanetan orain Marta. Bostetik kolpea tira bai, biltzerik ez ordea. 16 eta 18 beraz. Ba, eta horro ondo Leire, lehengo aurrian jokaldi hori iten, eta geho atza botatzen, eta nik uste horre ez ustean harrapau da bela baina bai Marta nahiz eta heldu, ba, bueno, ezin izan dago eraman, eta, bueno, nik uste horre merituzko tantoa Leiren eskotik. Atzean lortu du bere beste tanto bat horrotara horrien 16garrena Leire Oskozek eta pilota galdu da, hor Zabaleko koltxoiaren atzealdean ezkututu da, baina berreskuratu du epaileak Eduardo Agirre argazkilariaren laguntzarekin. Beren atera nahi duten galdetu die orain epaileak Leireri eta Amaiari. Aurkariei pasadie pilota eta beraz Leirek eta Amaiak aurrez ateratako pilota ura izango dugu. Ostera ere kantxan, ondorengo tantoa jokatzeko gutxienez. Oskozek aterako du ondorengo sakea. Eratu eginda, 5. kuadro parean eta orain badator. Sake ateratzeko korrikaldian ez dio bote handiegirik eragin, baina behar bezala atera ahal izan du oztopoak oztopo sakea. Agirrek joko dura irutik. Pilotza jaitsi gainera, aizto doa, baina Leirek jaso du, Amaiari pilota txar bat kenduta. Oraingoan arrotu, onti sortira Agirrek, Oskozek aukera garbia izan dezake, zabaldu. Eta hartara ere ez da iritsi Marta. Eta gainera etorri zaizkie beste behin, tanto bakarrera jarri direlako aurkarien gandik eta oso zabaleratutako pilota ona Leireren azkena, 17 eta 18 eta dena zabal-zabalik azkenengo txampa honetan.
Ba, eta hor oso ondo Leire, bakigu Leirek eskerrez mina egiten dabela, eta horre aurrian ez dago barkatzen, eta ikusia tanto honetan ez dabela barkatu. Eta hor azkeneko momentuan behin ustuen Martai bote txikia indiola, eta bietz puntakin eman diola. Eta baina mazazpita mazortzi, tanto batea jarri da eta dena irekia. Eta ez, dakit ezote luketen garai aproposa partida geratzeko Urdinek atzetik aurrerako bidea egiten ari direla kontuan hartuta Leire eta Amaia orain ere erabat nagusi da jokoan Oskoz eta Zabaletik Forontisaren kantxaren erdialdera etorri denean erdialdetik txokora jokaldi egiten ahalegindu denean saiatu da nola edo ala tantoa amaitzen Marta, baina ez du asmatu 18 eta nik uste nekearen lanak ere badirela, asko gogortu da partida, 55 minutura doa kronometroa partida hasi denetik eta Laurak ere Auspo aldetik nahiko larri ikusten ari gara eta azken tanto hauetan asmatzeak eta bereziki pilota ez galtzeak zer esana izan dezakete partida amaieran, Maili. Bai, ikusten nahi gaba, oso partio gogora, fizikoki be landua, azkenean lau pilotariak asko egiten korrika, eta nik uste dute, momentu zaiakoi, bai bikote gorria, bai bikote urdinantzat, tanto oso importanteak ere bai, eta nik uste dut oin aldia idala markatzen Leire, asko da sartzen horra aurrian, eta bakigu Leire aurrean sartzen denean, basta bela barkatzen, eta nik uste dut oin tanto hauetan, berari dala markatzen diferentzia, eta meritu eman Leiri. Deja da zegin du Leirek, gorrien 19 garrena, 19 eta 18 eta azken txampan badirudi Lauretan freskoen bera dela. Erabakitasun handiz ari da jokatzen eta jokaldi guztiak orain arte bukaera honetakoak bederen ongi ateratzen ari zaizkio. Bai, eta esan duten, azkenean Leire bi pelota behar dabela igual ritmo aldatza eta tanto egiteko, eta ikusten ari da azkeneko tanto honetan, bi pelota kada bakarri behar dabela tantoa bukatzeko, eta ikusten ari da, fresko bai ikusten da, Marta aurrian ongi mugitzen eta Amaia atzean oso segura. Atzelariengan tantoaren zama orain arte aurrelariak sartu ezin direlako azken pilotak adotan. Txokoan utzi du pilota Leirek, Martak atzera. Bote txarra egin dio, txiki xamarra. Amaiari pilota horrek, baina jaso du, oraingoan berak atzeratu. Eta baita Naro Agirrek ere. Luze Amaiak. Naroak ekarri eta pilota baztertu, irutarditik azkarrez jaso Leirek eta pilota zertxo baita errotu, Martarik sartzeko aukerarik ez emateko, bien tartera gaizto gero Nafarrak. Naro Agirrek jaso, berriz ere toki berera, txostegin dio pilotak Naroari ekarri du nola nahi ere, txokoan dejada Oskozek, Martak atzeratu, Zabalera Amaia arrastiak, Marta doa txokotik Zabalera, gainera etorri zaio pilota, baina negarrez jarri du, nola edo ala frontisean atzera gero berriz ere Portugaletearrak, Zabalera tantonetan bigarrenez arrastiak, Agirrek bildu, arrastiak jo du eskuinez eta gero bitarditik atzera luze eta arro, Naro Agirrek, arrastiak jaso, Agirrek txokoan barrena luze eta ezker orman sartuta gainera, Leirek eraman bien tartera luze, aldi eta indarrik handienarekin Martak, Amaiak eutxi txokoan barrena luze, Martak, Leirek ekarri eta pilota baztertu, herriz ere Oskozek berak sartzea erabaki du eta bertaraino joanik Utsalak hausi jokaldi egiten ahalegindu da Punpairez, Naro Agirre, baina txapapera joan zaio eta jokaldi ahalegin hau ere nik uste nekearen ondorioz esplika genezakela. Tanto gorrazi joan, pelota ere bai, eta oso tanto garrantzitsua zen bai bikote gorria, bai bikote urdinantzat, eta nik uste dute ongi eskatutako atxeena, ikusita oso tanto gorra izan dela, eta horre bukaraldean, Naroa naiz eta heldu, nik uste dut nekaen poderioz behi izan alko zela, eta beha juntzaio pelota hori.
Partidan galdu duen bigarren pilota izan da hori. 20-18 tanto biz aurretik dira Nafarrak Leire Oskoz eta Amaia Arrastia markagailuan. Eta orain ez dakit zer pasatzen ariko den Martaren eta Naroaren burutik. 18 eta 17 joan arte aurretik ziren markagailuan eta sentsazioak orain izango dituztenak, orain dituztenak baino asko hobeak izango zituzten erosoago zebiltzan kantxan, baina Leirek sake hartzearekin batera erabat aldatu du partidaren norabidea. Lehen ez duk esandakoaren bidetik Maili oso pilotakada gutxi behar dituelako aurrelari nafarrak tantoa bukatzeko eta azkena gogorra izan bada ere aurrealdean partidaren amaiera aldera gehiago asmatzen ari delako Leire. Jokoan bereziki horrek markatu du azken aldera aldetxoa. Nik uste parteak bizate eukea bela, hasierako parte horretan, nik uste bikote urdina hobekia ausartu dela partiora. Martak beste ritmoa jarri diola eta Naroa atzan oso ondo lagunduta. Eta bigarren parte honetan nik uste aldatu indala partioa bai, bikote gorria Leire gehiago sartzen, Amaia gehiago ematen, nik uste bikote gorria ere fresko hau heldu ala partio bukaera honetara. Eta gero Naroa ikusita horre soazaldean tiroi hori eman dira nik uste horre arazo handiak aiala izaten. Sake bueltan Leirek jokaldia txokoan luze pilota jarrita, Marta gatzera, Amaiak jaso, eta Naroak frontisardiko pilota, interrandian joa, Gomezek gatzera, Amaiak eraman, Gomezek berriz ere luze, irutik irutar dira eta hankako lokarria askatu zaio Martari eta tantoa bukatu arte ez dakit horrela ez dute duen jarraitu beharko. Baina hor zango trabatu eta min hartzeko aukera ere badu eta bada Hilda Villarne Marta. Agirre jaitsi. Justo zifoan pilota, baina Leirek jaso du, berriz ere txokoan jokaldia Naroak, Oskozek jaso, zabalean jokaldia Martak, Leirek eraman, eta Martak atzeratu. Arrastia gatzera. Naroak eraman, airez sartuko da Leire, aurrera etorri baita, txokoan utzi du, iritsi egin da Naroa, atzetik aurrera etorrita, eta orain atzelari Martak ari beharko du eraman, pilota zailura eta zabalera biatzeko eskatu dio, joko atzealdean kargatu du, alere Leire Oskozek airez sartu da gero, eta txapapera joan zaio, ez du behar bezala jo, baina bistakoa da, begine bistakoa da, Laurak leher eginda daudela, partida oso gogorrari dela izaten, eta bukaerara arnasa luzeagoarekin, arnasa gehiagoarekin iristeak, behar bada zer esana izan dezakeela eta are puntua ere horrek erabaki dezakeela. Ematen du. Nik uste partido gogorra idala izaten, eta tanto oso gogorra idala. Eta nik uste igual ondo tereko zaila atxeden bat igual arnaz pixkat hartzeko, baina ikusten da Laura fresko da bela, jokatzeko eta nik uste horre bolea horretan Leirei asko katiatu zaiola azkenengo momentuan eta baina bikote urdina antzat tanto eta ikusiko pelota aldaketa honekin, nik uste pelota biziatea dutela eta nik uste horre Martak mineiteko aukera handia daukala. Sakera etorri aurretik Marta errenka nabaritu dugu gainera eta honek esan nahi du Laurak ere fisikoki nahiko alanekin izango direla, Amaia behar bada gorputzari begiratuta Lauretan osoen dagoena edo erosoen dagoena, oraingoan Arellanoarrak berak baztertu du pilota ezkerparetan eta Naroak eramaterik ez du izan, 21 eta 19 eta garaipena eta puntua tanto bakarrera Leirek eta Amaiak eta berriz ere euren lehengo pilota dator kantxara. Horre merito eman Amaia oso ondo baztertu pelotaka da hori eta horre ikusten da ezkerpareta horretan betik izaten dela zaila eramatea pelota horrek eta Naroak ezin izan dago eraman. Eta nik uste meritoa eman Amaiai tanto honetan.
Hau izango da Leirek gaurko partidan aterako duen azken sakea. Eta ikusiko dugu partidarako azkena denetz. Atera du. Bere azkena Oskozek, Naro Agirrek jaso bai, baina gehiegi arrotu du. 22 eta 19 garaipena eta puntua Leire Oskozentzat eta Amaia Arrastiarentzat, eta pena galante izan behar dute orain Martzak eta Naroak partidaren amaieran arte, 18 eta 17 joan arte partida kontrolpean izan dutelako, artean aurretik joan ere egin dira, baina azken unean ies egin die garaipenak, atzetik aurrera bide luzea zuten aurretik, Bostantorena, baina Amaia eta Leire iritsi direlako aurretik. 22 dira, hori bai lan handia egin da, partida oso gogorra izan delako Maile. Nik uste dute partio oso gogorra izan dela zeratik, erritmo handikoa. Nik uste dute esan dute moduan bi zati eukia dela partidak. Lehenengo zatian, bikote urdina nik uste dute erabat mendean hartu bela bikote gorria. Martak nik uste dut horre asmatu abela asko, bizi mugitzen pelota eta Naro atzean oso ondo eusten. Baina gero bigarren zatean bikote gorria gehiago asmatzen hasi da, Leire gehiago sartzen jokoan. Eta nik uste dut bikote gorria merituzko puntua lortu da bela. Puntu oso garrantzitsua hor gora egiteko, eta pena aukiko dabe seguramente Marta eta Naroak. Ikusita puntu garrantzitsua zela eurentzat ere bai, baina zentxasoekin gelitu beharko dira. Eta honek segiten da, oraindik lau partio glitze zaie bukatzeko, eta dena eman beharko dabe azkenengo partia hauetan. Eta sailkapenean lehendik ere bagenituen lehendik ere alaxe ziren bi borrokagune, batzuk gora begira, besteak behera amiltzeko arriskuarekin, eta orain are gehiago fingatu dira bi borrokagune horiek. 3 bikote ez ezik 4 ere badira, gora begira gaurko Maiteren eta Olatzen puntuak 3. posturako aukerak zabalduko dizkielako hemendik aurrera jokatu beharko dituzten partidetan puntu bi atera beharko lituzketen arren, eta behan amilduta gaurko bi bikote galtzaileak, Natale eta Ane eta Marta eta Naroa, eurentzat nahikoa zaila izango da gora egitea, 4. postu hori final batietarako aukera eman dezakeen 4. postu hori harrapatzea, baina bada borrokan segi beharko dute. Liga amaitu arte. Pena eukiko dabe, nik uste dute Maite eta Olatze puntu garrantzitsua irabazi dutela horre 4. postu horretan egoteko, 5. 2 puntuko aldea daukate. Eta gero, Marta eta Naroa, Natale eta Ane, nik uste pena horrekin egongo diala, azkenean eurentzat oso puntu importantan zen, beti gora egiteko. Eta, oin galduta, erabat aldatzen da gauzak, baina, honek ez egiten da, oraindik partio asko falta dira. Eta, nik uste dute hurrengo partidarako, sentsazio honekin jungo diala, eta, berre puntua lortzeko aukera handia dauken. Bihar zer gertatzen den ere nozun, bihar Martak eta Naroak asteburuko bigarren partida jokatu beharko dutelako, eta hemendik aurrera gainerako bikoteentzat ere partida asko izango dira aurretik, 2 asteburu eta 6 jaialdi biharkoarekin 7 jaialdi aurretik, eta oraindik ere 7 puntu beraz erabakitzeko partidak utzi dizkigun zenbakiak, honakoak izan dira Leire Oskozek, tanto sorta handia egin du, bana luze jota bien tartera moztuta atzean iregita eta tejadaz, eta beste bi ere egin ditu sakez, 7 pilota galdu ditu, Naroak ez Amaiak 3 egin ditu, 2 baztertuta eta bestea tejadaz, eta 2 pilota galdu ditu, Martak Leirek baino gutxiago egin ditu, haiz eta orotara asko izan diren, Zabalean ausaz eta sakez bana, moztuta beste bat ere bai, eta dejadaz eta atzean, 8 pilota galdu ditu, eta Naroak atzean egin ditu tanto 2 eta beste pilota galdu ditu, 22 eta 19 izan da azken emaitza Leire Oskozen eta Amaia Arrastiaren alde, ordu bete 3 minutu eta 56 segundo iraundu, eta ea gaur jokatu duten partidako gorrak biharko ze egoera ematen dien Martari eta Naroari, bihar beste bikote zail bat izango dutelako ere inozun aurrez aurre.
Bueno, atxeden gutxi auke, no? Bueno, aberre gauean ondo deskantzatzen duten, baina, bueno, bihar ego izan beste partio gorba dauke, Jera eta Oianan kontra, bueno, bakigu asko jokatzen dutela Jera eta Oiana bai, eta, bueno, aberre naroa be soaz horretik, bueno, ea rekuperatzen dan pixkat, gaur gauean, bueno, izotza jarri beharko dago eta masaje txiki batin, baina, bueno, azkenean partio gor batetik aurrera eta bueno, zaila izaten da beti, baina, bueno, nik uste dut honek gaztak izan ez biharko problema ez dutela eukiko, eta, bueno, ea nola ekiten duten beharko partiei. Ez dut uste, gaztek biharko bari aurre egiteko arazo handiak izango dutenik, amaitu da gaurko jaialdia, baina hoi bezala elkarrizketa setera joko dugu orain, bi bikoteek zer dioten entzun behar dugu eta. Hemen ditugu garaileak, neskak oso partida gogorra izan da, baina sufritzeak puntu eman dizue. Bai, oso partida gogorra izan da, egon gara mugitzen pelota alde batetik bestera, eta azkenean puntua lortu dugu. Partidak oso zati ezberdin bi izan ditu, hasieran Marta izan da nagusi eta zu utzi zaitu jokoz kanpo, eta bigarren erditik aurrera zure jokoak gora egin du, zuen pilota ateratzeak ere lagundu dizue horretan. Bai, lehenbiz, beraik hasi dire oso ongi, naroa mugitzen oso ongi pelota atzean, eta Marta aurrean ere oso ongi, baina gero saiatu gara pelota zaldatzen eta mugitzen aurkariek ere. Atzelariak nahiko alanekin ibili zarete Amaia, elkarri eustea izan da behar bada Giltzarria partidan aurrera egiteko, tanto oso gogorretan elkarri bizkarra eragutsi nahian ibili zaretelako Naroa eta biak, baina lortu duzu eustea eta pilota askorik ez galtzea ere bai, eta horrek batzuetan saria ematen du. Bai, hori da partidu oso gogorra, hasian igual kosta zaigu gehiago sartzea partidura eta haiek hasira hobe, baina gero ja sartu gara eta igual gehiago, akats gehiago dituzte azken partean eta hori markatu aldea. Aurrean asmatzeak ere balio zuen eta askotan tanto gogorrak izan direnetan aurrelariak sartu ezin da ikusi ditugu eta zuengan izan da tantoaren erantzukizuna zuek izan duzue, baina eutsi diozue halakoetan ere partidari tentsio handia nabaritu delako kantxan. Bai, Naroa asko ematen dion atzelaria da eta saiatu gara eusten haiei eta Marta ere aurrean oso sendo ibili da, eta bueno, Leire aurrean bere jokoa egin du, eta hori izan da takoa. Sailkapenari dagokionez beste puntu bat laugarren daudenekiko, tanto aldea ere nabarmena izango da, garrantzitsua izango da, hirugarren postu horrek ihes ez egiteko. Bai, hori da pozik puntu honekin, eta bueno, haindik bi partidu geratzen zaizkigu, eta ea lortzen ditugu beste bi puntu horiek. Eta horietan ere dena aterako zarete, aurkariek ez dizuete lana erraz jarriko, baina horietan ere helburua puntua lortzea izango dela, pentsatzen dut. Bai, bikotenak oso gogorrak dira, eta gure jokoa egingo dugu, eta hori, ea ondo ateratzen zaigun. Edarki eskak zorionak eta eskerrik asko, gaure galderei erantzute harren. Eta orain badatoz, Marta eta Naroa. Neskak, pena pixka batekin izango zaretela pentsatzen dut. 18 eta 17 joan arte eskura izan duzue garaipena, aurretik izan zarete, baina azkenean atzetik aurrera egin dute aurkariek eta garaipenak ihes egin dizue. Bai, bueno, nik uste hor lehenengo erdian tartea handia bakin ibiliga, baina bueno, gero tanteuan, peloteuan etzeon aldea hondik. Eta naiz da gu aurretik joan bestiak gertu geneuzkan, orduan 18 arteko junge aurretik, baina bestiak hortxe genezkan. Partidak bizati oso ezberdin izan ditu, hasieran Martak izan du gidaritzak, gero bigarren erdian Leire eta Maiaren pilotarekin gorriek agindu dute, eta bukaeran tanto gogorrak izan dira, baina hor ere Leirek eraman du jokoaren ekimena.
Bai, hasieran igual pixka gehiago fallau du behaiek, Marta oso ondo ibili da hasieran horra gintzen da pelota moituaz. Eta gero esan dezun bezala, bigarrengo erdian leira hasi da, bai airez gehiago asmatzen da, baita moztutakoak, txapagainekoak gehiago asmatzen da, nik uste hor mina ondia indula. Atzelariak elkarri eusten ari duzarete, partidaren zatirik handienean, tanto luze horietan ez galtzeak garrantzia zuelako, asmatu duzue horretan, baina tanto luzeetan ere hankasartze batzuk egin dituzue. Bai, egia izan partida guztian ondia tanto luziak da gogorrak, bai Amaia eta bai Bilo saiatze gina elkarri ezkerra bilatzen, baina bueno, hor azkenia esan dezuna igual ez faiatzea gehiago jute ginen, da hor tanto gogor batzutan hor guke bukatu, gure aldere eroidia, horre onda bat Bilo lurretik anibili geana eta azkenian leire fallo induna, eta beste batean antzekoa bai. Baina, bueno, oroar partidakin hori guztua, pena irabazte jungela eta 18. tantuan aurratu gaituztela lehenengo aldiz. Baina, bueno, bihar beste partida bat izangoa eta berzeiten. Eta Marta, aurrean saiatu zara, jokoan hasten, tanto batzuk ere egin dituzu, eta hori bezala abiadura erabilita, leguzkanpo eta jokozkanpo utzi duzu, lehen zati luzean leire oskoz. Sí, es verdad que yo sé que me manejo muy bien con la velocidad y creo que el partido que más relajada he estado, he ido a jugar, he ido a hacer lo que sé y sí es verdad que he acertado muchas veces. Pilota leku bizia da eta horrek behar bada zure jokorako ere on egingo dizu. Sí es verdad, se nota un poco que es un poco más vivo y para mí la verdad que muy a gusto con el frontón, las pelotas también me han gustado, así que muy a gusto con todo. Gaurko irabazterik ez duzu izan, baina bihar beste aukera bat baduzu horretarako, aurkari oso zailak aurrean ordea. Sí, es verdad, nos va a costar, pero yo tengo la confianza de que vamos a hacer un partido incluso mejor que este y a ver si conseguimos ese punto. Gogorra izan denez, galdetu behar dizuet, nola amaitu duzu eskuetatik, oso atxeden tarte laburra duzu eta ondo amaitzeak ere zer esana du, nahiz eta alakoetan akaso ez zen ohikoena izaten. A ver, yo las manos sinceramente acabo bien con ellas, no... Tampoco, si veía que me molestaba un poco, iba un poco más a dejarlo un poco arriba y tal, pero por lo demás bien tanto a la izquierda como a la derecha. Naroa, azken asteotan sufritzen ari zarela badakigu izterreko lesioagatik, bukaeraldean ere uste dut zaintiraduren banda baritu duzula, biharko preste egongo altzara. Bukaeraldean ez hasieratik ja sufritzen hasi naiz. Hasierako tantotatik ja mina sentitzen nuen, bakarrikan gehiago aguantatzen nula eta gero ja bukeran gehiago kostatzen zitzaitela. Biharko preste egongo zara? Zer, meio? Bai, biharre aldeun ondoen egingo dugu lanak eta ber puntu bat eskuratzen. Partida gogorra bihar, baina puntuaren bila joango zarete beste behin ere. Bai, hori da, behin kantxa eta ezkeo irabaztea eta berda eta hori ingo du. Edarki baneska, galtxaburua eta aia bihar zer gertatzen den ere inozun. Hau esek galtzaien hitzak eta bagatoz bertara emankizunari amaiera ematera. Maili bi partida oso gogor ikusi ditugu eta azkenean puntuak behar zituztenek ez dituzte lortu, horrek sailkapena ere gehiago finkatu du goiko eta beheko aldean, baina honek jarraitu egiten du eta gaurko galtzaientzat hemendik aurrerako helburua ligaxka ondo bukatzea izango da eta ahal dela goian dauden bikote horiei hortzak eragustea. Eta bihar lehen aukera horretarako Martak eta Naroak. Bai, nik uste bi partio oso nik uste gula, gogorrak, ikustea tentsio asko ikuste zala, eta bueno, nik uste fizikoki partio oso gogorra. Eta esan duguna, nik uste oso garantzitsua puntua bai maite eta olatzen zat, betko zulo horretatik irtetzeko. Eta bueno, pena nik uste Naroa eta Marta, gehi ane mendiburu eta Natale, nik uste eurentzabe oso puntu importantea zala. Ez dute lortu, baina nik uste partiak ingelitu da diala eta honek aurra segitzen dago eta aber eurrengo partioetan behintzat puntu hori lortzen da ben beti goraiteko. Hori da eta bihar batzuentzat horretarako aukera, Natalek eta Anek datorren astean ere izango dute hori lortzeko modua, baina biharko jaialdia esan dizuegu, ereinotzun izango dela eguerdiko 12etan hasita, lehen da bizi promozio mailako partida bat izango da, zenbait ordezkapenekin, Uxue Gomezek jokatu behar zuen Janire Sotilekin, baina Maria Crespok jokatuko du berekin, eta Iraidi Iriartek ere ez du Lilia Ernaga bizkartzain izango rei baizik, eta ondoren lehen mailako partida ere aldatu da, Maite Ruiz de Larramendi Mujikak eta Olaz Ruiz de Larramendi jokatu behar zuten Marta Gomezen eta
Naro Agirreren aurka, baina Jera Iturriagak eta Oian Orbegozo jokatuko dute gaurko bigarren partida honetako galtzaileen kontra, eta hori ere gogorra izatea espero dugu, ea gaua nola pasatzen duten eta behar bezala errekuperatzerik izaten duten Martak eta Naroak gaurko pasadatik, eta bihar ze maila ematen duten Ereñozun bigarren daudenen kontra. Bai, bihar beste bi partida, promozio mailakoa eta lehen mailakoa, eta ni uste partio politak ikusten diala. Eta ikusi beharko, Marta eta Naroa nola errekuperatzen dian gaur gauian biharko parteako, ze biharko partea be oso gorra daukate, bai Jera eta Oianan kontra. Eta nik uste punto oso importantea bientza, Naroa eta Marta esan dute moduan beti gora iteko, zelkapenean, eta Jera eta Oiana hor goian egoteko. Osa, ze eskaintzen duten bi partio horretan, eta jendea be hurbiltzen dan, eta animatzen duten pelotariei. Ados pilotaren lehen hitzordua, Ereñotzun orain arte ez zarete bertan izan eta? Ez, lehenengo aldiz jokatzen dauna, eta ikusi beharko nola molatzen da pelotaiak frontoioetara, ez dakit ze frontoi izango da, baina nik uste ez dute laukiko problemaik, eta zenba jende etortzen dan eta animatzen dieten. Bi eguerdiko 12etan beraz, ondorengo hitzordua Ereñotzun promozio mailako eta lehen mailako partida banarekin, eta zeuek plazar baduzue, bertan izango gara eguerdiko 12ak inguruan hasita, partida bi horiek ematen dutena kontatzeko prest. Besterik ez gaurkoz mailabitik, ondorengo hitzordua, dakizuenez, bihar izango dugu Ereñotzun eguerdiko 12etatik aurrera. Plazar baduzue, bihar arte, ondo izan, arratsaldeon. Arratsaldeon.